Polizia operatiboaren buruaren eta bala jaurti zuen poliziaren kontrako salaketa izango da. Poliziaren bortizkeria salatu du elkarretaratzean zirenen kontra gogor oldartu zela polizia gertutik zuzenean apuntatu eta barrabiletan jo zuen foan bala batek etxera joan eta ikusita gaizki zegoela basurtura jo zuen. 6 egunez ingresatuta egonda eta barrabil bat kendu diote. Salaketa jartzea erabaki du, jakinarren ibilbide zaila izango dela. Aún siendo consciente de la dificultad del proceso, estoy decidido a emprender la vía judicial. Por último, queremos subrayar la importancia de la activación social frente al abuso y la impunidad policial, para que se haga justicia y casos como el mío no se vuelvan a repetir. Bera zegoen kalean ez zela poliziarekin enfrentamenturik egon esan du, eta ez zegoela liskarrik. Hitz hartu dute bi bizilagunek Eskurtza Institutuaren aurrean zeuden gertatzen ari zenari begiratzen, alboko kaleetan liskarrak ziren bitartean, geldirik zeudela eta lasai esan dute eta bapatean karkak egiten hasi zirela. Bingen Zupiria Segurtasun Sailburuak naiz irratian esan zuen protokoloen arabera aritu zirela poliziak eta kontzentrazioak disolbatzeko elementuak erabili ditzakeela. Y tal y como dijo este miércoles el consejero Bingen Zubiria, la Ertzaintza, siguiendo los protocolos establecidos, puede utilizar elementos para disolver concentraciones, pero eso nunca puede ser un uso desmedido de la fuerza. Lo que ocurrió fue injustificable, gratuito, un abuso de poder completamente fuera de lugar. Además, pude ver cómo me apuntaban y disparaban de forma directa. Quiero decirlo claro, fue represión pura, una vez más. Fue una agresión directa a las personas que estábamos ejerciendo nuestro derecho a concentrarnos. Y no pienso quedarme callado, porque lo que me pasó a mí podría haberle pasado a cualquiera de los que estábamos allí. Y porque si no lo contamos, lo normalizan. Isilik egoteko asmorik beraz ez du, egun hartan zauritu gehiago ere izan ziren, eta beste gazte batek salatu du poliziek furgoneta barruak kolpatu zituztela. 8 kolpatu zutela bera, 8 puntu eman dizkiote buruan, eta eskua eskaiolatuta du borraka dengatik. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 7 eta 24 minutu bestelako gaiak ere jorratu behar ditugu. Hezkuntzako sindikatuek astebeteko beste greba ziklo bat deitu dute datorren hilabeterako, hain zuzen lanuzteak deitu dituzte maiatzaren 12tik 16. Esteilas Lab la Comisiones Obreras sindikatuek beste 5 greba egun iragarri dituzte. Ostegun honetan Unibertsitateaz kanpoko Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko 27.000 irakasleen artean maiatzaren 12, 13, 14, 15 eta 16. Aipatutako sindikatuetako ordezkariek Bilbon adierazi diote Lakuako hezkuntza sailari ez dutela sinatuko ultimatum gisa egin zitzaien azken hitzarmen proposamena, oraindik ez dietelako erantzun egokirik ematen aldarrikatutako edukiei. Pasaren asteko azken bileran, hezkuntza sailak negoziaziorako egutegia baino ez zigun aurkeztu, eta atzo arratsaldean proposamen bat helarazi zigun. Honek, aldarrikatutako edukiei ez die erantzun egokirik ematen oraindik. Izan ere, eduki, zehaztapen eta bermeak falta dira. Ultimatum gisa planteatu du negoziaziorako aukera baztertuz. Ostiralerako deitu dituzte sindikatuak bilera berri batetara, baina hezkuntza sailaren azken proposamena soilik eztabaidatzeko eta nolabait sindikatuek hori sinatzeko bilera nahi duela Lakuak salatu dute. Hitzorduak sinadura bakarrik dauka helburu. Honen aurrean, greba ziklo hauen deitzaileak garen 4 sindikatuok ez dugula sinatuko jakinarazten dugu. Beraz, orain arte egindako greba eta mobilizazio arrakastatsuek segida izango dute beste 5 greba egunekin, maiatzaren 12, 13, 14, 15 eta 16. Iragarritako jardunaldi berriak hezkuntza publikoko irakasleen artean aurten deitutako 9 greba egunei gehitu behar zaizkie soldata eta lan hobekuntzak eskatzeko. Grebaren berri izan ostean, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak sindikatuen blokeo jarrera kritikatu du eskola publikoan hobekuntzak geldiaraztea baita helburua. Onartezina dela esan du.
Eusko Jaurlaritzaren lehentasuna da irakaslei baliabide gehiago ematea, besteak beste ikasleen ongizate emozionalari erantzuteko, euskara indartzeko eta emaitzak hobetzeko. Proposamen zehatzak eta baliabide gehiago jarri ditugu mahai gainean eta sindikatuen lehentasuna da soldata igoerak eskatzea. Sarriguren Tafaia, Noain, Bustintxuri eta Gares herrietako D ereduko ikastetxetako familiak kalera aterako dira hezkuntza departamentuak foru lege bidez ingeleseko orduak handitu nahi dituela salatzeko. Euskarazko murgiltze ereduaren kontrako erabakia dela iruditzen zaie eta atzera egiteko eskatu diote. D ereduan ikasten ari diren ikasleen gurasoak mobilizatzen ari dira, depai ereduan hezkuntza departamentuak ezarri nahi dien ingeles ordu bat gehiagoren kontra protesta egin duten Nafarroako parlamentuaren parean arrazoi bera tarteko. Tafaiako kasuan 9 urte pasa dira herriko ikastetxe publikoan D eredua jarri zutenetik euskara bezalako herrietan. Hasieran ingelesarekin partekatzen zuelako euskarak lekua zalantzak piztu zituen familien artean, euskarazko murgiltzea erdietxiko ote zen etzelako argi geratzen. Egun 129 ikasle daude haien familiek ez dute ingeles ordu bat gehiago nahi, hori euskararen kalterako izango delako. Martxoaren 14an hezkuntza departamentuari bilera eskatu zioten, baina oraindik ez dute erantzunik jaso departamentuak ezarri nahi duen foru legearen kontra 155 familien sinadurak jaso dituzte, hau da ikasleen 97% gurasoen sinadura dute. Eta Taupa Euskaltzaleen mugimenduak ekintza komunikatiboa egin du. Gasteiz, Iruña, Biarritz eta Bilbon euskararen erabilera sozialean eragiteko beharra azpimarratu eta herritarrak taupan sartzeko dei egiteko. Geldi bagaude euskara atzeraka doa. Mugitzen garenean egiten dugu aurrera. Bakarrik baino indartsuagoak gara pilaka garenean, saretuta gaudenean eta mugimendua sortzen dugunean. Euskarak mugimendua behar du eta gu mugitzera goaz. Bazatoz? Euskaraz bizi nahi izateak korrontearen kontra aritzea dakarrela adierazi dute eta hizkuntza erabiltzeko baldintzak egokiak ez badira ere aukerak badaudela eta horiek baliatu behar direla. Saretzeko deia egin diote euskal komunitateari. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, ba prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa! Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaldeko 6etan. Goizeko 7:00 dira entzule, horrela dio ostiral honetako Gara eta Naizen editorialak. Doakotasunaren bidearen onuradu nagusia euskara. Espainiako Auzitegi Gorenak ontzat eman du Pablo Llarena epaiaren ebazpena. Prozesu soberanista sustatzeagatik auzipetutako ordezkari politiko kataluniarren kasuan etzien amnisterik aplikatu malversazio kasuagatik Carles Puigdemont, Toni Comín eta Luis Puig. Gorenak dio, Llarenaren ebazpena ez doala legelariaren borondateren aurka. Agerikoa denarren, amnistia kongresuko gehiengoak adostutakoa izan zela, erreparasailia duen egoera konpondu asmoz. Aitortzen du prozesuak ez zuela aberastirik eragin auzipetuentzat, baina Gorenak dio, malbertsazio delitua ez dagoela, lekuz kanpo. Llarenak esan zuelako diru hori funtzio publikotik gastatu ez baldute, euren poltsikotik jarri beharko luketela, eta beraz, onura ekonomikoa lortu zutela.
Bi argumentuak gezurrak dira eta prebarikazioaren adierazle gisa hartu beharko lirateke. Aurreikus ziteken Gorenaren ebazpena, baina eskandalu politikoa da eta zentzugabekeria judiziala. Erabaki hau tradizio luze baten azken katebegia da, erakusten duena nola instrumentalizatzen duten justizia, askatasun politikoen eta eskubide zibilen aurka joateko. Zuzenbide estatua hankagoaz gora jarriz. Judikatura elementu nagusi izan da Espainiako estatuan disidentzia politikoaren jazarpenean. Hain zuzen ere, prozesu katalanak erakutsi zuen Euskal Auzian baliatzen zituzen argudioak ez zirela egia. Arazoa ez zirela moduak, violentzia, helburuak baizik, independentzia. Goitik bera, prozesu baketsua izan zen, baina independentista katalanek Euskal Herrian aurrez baliatutako erreminta errepresibo berberak jasan behar izan dituzte. Euskal eta Katalunia auziei irtenbidea negoziazio politikotik eta herritaren borondate demokratikoaren onarpenetik soilik eman altzaie. Errepresioak, izan legezko edo legezkanpokoa, bide hori desbidera dezake eta sufrimendu injustu eragin. Bentajismo unionistak helburu zilegi hori atzeratu dezake, baina gehiengo sozialak topatuko du bide hori berriro berandu baino lehen. Goizeko 7:23 minutu entzule Historias de Gaza liburuaren zerrendak eta bertan zapalduak bizitinen palestinarren kontakizuna jaso du Mikel Aiestarenek. Hau ez da gerra konbentzional bat kazetariaren arabera, hau mendekoa da eta aurrera begirako agertuak jaso hartarazi du. Israel ez da geldituko Egoibelategi. Berriki Mikel Aiestaran kazetariak Historias de Gaza liburua argitaratu du zerrendako historiaren errepasoa eginez kronika bidez alegia. Gazatarrek bizi dituzten errealitateen bilduma eginez. Ezagutzen du Gazako zerrenda Aiestaranek, baina aspaldi da ez dela bertan Israelek nazioarteko kazetariei lurralde txiki honetan sartzeko jarritako debekuaren ondorioz. Kazetari palestinarrak dira sarraskiaren lekuko bakarrak une honetan eta garestiari dira ordaintzen aspaldin gelditu zelako argi kazetari batiltzea Hamaseko miliziano batiltzea bezain garrantzitsua dela Israelgo armadarentzat publikoki egiten dituzten adierazpenak gora bera. Fixer delakoaren figura ezinbesteko da nazioarteko kazetariarentzat are gehiago Gaza bezalako lurralde batean. Freelance on bat osatzen baitu Fixerrak sarritan honen lana behar bezala errekonozitzen ez den arren. Kaiet bezalako pertsonak ezinbestekoak direlako kazetariek euren lan egin izateko Mikel Aiestaranen arabera. Benetan muturreko egoeran daude honetan gure kolegak eta ez? Kaieten kasua bere Fixerra izan da, orain dela 20 urtetik ezagutzen dut, eta nirekin bezala Espainiatik Gazara heldu diren hainbat kazetariekin lan egin du, espainolez ondo egiten duelako, familia dauka Malagan, eta gerra hasi zenetik egia esateko niretzat Kaiet bezalako pertsonari gabe ni ezingo nuke egunero informazioa eman, ez? Urte erdia eman dugu, oraindik Israelek itxita dauka Gaza guretzat, ateak itxita dauda, eta hori, Kaiet bezalako pertsonak ezinbestekoak dira, ez, gure lan egiteko, zoritxarrez, bertan lan egitea, barruan lan egitea oso zaila da, oso arriskutsua da, berak badaki hori, baina hala ere, egunero saiatzen gara, ez, bai telefonoz, bai WhatsApp bitartez, o argazkiak edo bideo motzak bidaltzen, hori interneten arabera, kalitatea ez delako normalean oso ona, eta
Eta hori, azkenean gure begiak dira, ez dago besterik. 1948 geroztik zapalkuntza bizi izan dute etengabe palestinarrek, baina akaso nakbatik bizitako egoerarik zailenean daude gaur egun. Aiestaranek ez du mugarik ikusten Israelengan eta Gazakoa pareko dauden bi arerioren arteko borroka denik ukatu du. Ez dago mugarik, hori da argi ulertu behar duguna, hemen hau ez da gerra konbentzional bat, hemen ez dago armada bat beste armadaren aurrean, hau mendekua da, mendeku argia, mendeku biblikoa esango nuke, Netanyahuren hitzak erabiliz. Ez da baikorra aurretik datorren egoera, gainera Israel ez baita geldituko Aiestaranen ustez. Eta Israel ez da geldituko. Orain maigainean dagoen plana argia da, oso Donald Trumpek argitutako plana hortxe dago, eta muturreko ultranazionalistek bat egin dute plan horrekin, nola ez? Eta azken helburua da, Gaza garbitu, garbiketa etnikoa egin, eta gero Riviera bat altxatu, hotelak eta bar. Hori da, une honetan, zoritxarrez, maigainean dugun planik errealistena, ezakit, egunerokoari erreparatzen badigu. Nazioarteko babesaz hitz egiten denean, Aiestaranek uste du argi eta garbi banatu behar direla Palestinak munduko herritarren artean duen babesa eta potentzia nagusietako gobernu eta erakundeetan duena. Eta azken honi dagokionez zarrak berri Aiestaranen arabera. Ez dago borondate politikorik benetako bake bat lortzeko, alegia Palestinar estatu burujabe bat bermatzeko. Eta borondate hori inposatzeko gai diren bakarrak estatu batuak dira. Kasu honetan argi geratu da borondatea sarraskia bultzatzen duen gobernu sionista babestearena dela, etxe zuriko maizterra demokrata ala errepublikano izan. Nazioarteko kaleetan, Euskal Herriko kaleetan, esaterako, hemen sekulako babesa dago, ni sekulako babesa sentitzen dut, Palestinako hori ez dut inoiz dudatan jarri, arazoa da hemen ez dagoela borondate politikoa okupazioarekin amaitzeko. Orduan, suetena helduko da, beti heltzen da suetena. Hori bai, suetena helduko da, egun batean, armak isituko dira, suetena helduko da, baina bakea ez da etorriko okupazioa amaitu arte. Eta okupazio horrekin amaitzeko, benetan borondate politikoa behar da, kanpoko presioa behar da, eta ez dago, horrelakorik ez dago ezerrez, eta gauzak aldatzeko mundu mailan dagoen potentzia bakarra estatu batuak dira, eta une honetan Donald Trumpekin, aztu, baina Joe Bidenekin gauza bera gertatu zen. Informazioaren aria. Ez da pozik, ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez da pozik, ez da triste, entzazuelo lasaini hiltzean. Ez da pozik, ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez da pozik, ez da triste, entzazuelo lasaini hiltzean. Págalo, si no, no vengas aquí, el que se acerca eres tú, míralo, que quieres ser un mártir, prima baja de la cruz, luchas por ser un puto mierdas, rey del marroneo, dando el palo a tus colegas, eso ni pa' escoseo, mirando al futuro pa' no perderme, ¿qué es lo que me queda? Si la corriente es demasiado fuerte, viene y se me lleva, haciendo malabares para verte, porque sé que eres verdad. Si la corriente es demasiado fuerte, viene y se me lleva. Ez da pozik, ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez da pozik, ez da triste, entzazuelo lasaini hiltzean. Ez da pozik, ez da triste, eskubakoitzean hiltze.
Goizeko 7 eta 51 minutu, zabalduko dugu gure momentutxoa, gure tertuliatxoa, eta horretarako preste ditut Aritz Santa Maria eta Egoi Belategi lankideak Donostiako estudioetan. Egunon? Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, ustirala, por fin, ni luze egin zaite astea, Gaurre esango dizuet ez nagoela guztiz katolika. Daukate ahotsa apur bat harrapatuta, hilekoak gau eskasa eman dit, en fin, nola hasi duzu zuek eguna? Berez ongi, baina hanka sartu dut, osoikoan nigan, etxeko giltza, etxean aztu dut, eta hainez hemen kudeaketak egiten bikotekidearekin hauzen dizkidan tabernaren batean ez da iluntzeko zortziak arte bueltatzen ezakitzer egingo dudan, baina bestela oso ongi, zer moduz? Ni onda, hasi nahiz eguna baita, eta zaloa egin dite grazia bidali didazun stikerra. Ez dakit nola saldu, baina, pixkate zuke aibatu duzun egoera ondo islatzen zuen stikerra zen. Stikerraren oso fana nahi. Azalduko dugu da, pertsona bat urraspian sartun da, ez aio ikusten gorputza ez buru ez ezer, eta hori da, ditu atera eta eskuak bakarrik horrela okei bezala esaten. Ondo nago, baina txarrak enduta ondo horren antzeko zerbait. Hori da, txarrak enduta ondo guztiz. Txarrak enduta, ez dakit, txarrik ekarriko digun gaur Aritzek aipatzekorik, Euskararen kontrako oldarraldia zarituko zara. Bai, izan ere gure hizkuntza urte luzeetan egon da, edo epaileek gure hizkuntzaren kontra egin dute urte luzeetan, eta gaurko egunez 1987an ertzainak bilagun atxilotu zituen hain zuzen ere zure herrian Lekeition, haiekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik. Gure hurbilduz Tolosako inauterietan gazte batek erasotua izan zen Refeko estazioan segurtasun agente batek bati euskaraz hitz egiteagatik, eta gaur Euskal Herrian euskarazeko bikide epaituko dituzte euskararen nazioarteko egunean egindako desobedientzia ekintzagatik. Igandean, Baionako kaleak bete ziren Euskal Herrian euskarazeko bikide hauei babesa emateko, eta gaur berriz ere ordu biak laurden gutxitan Baionako epaitegi aurrean elkarretaratzea deitu dute, beraz hori da gure hizkuntzak bizi duen egoera eta urte luzeetan bizi duen ere. Zarrak berri ez, pena da esatea, baina horretan gadoz jartzen dira, Espainiar eta Frantziar epaileak beste kontu batzotan ere, baina horretarako lehenik eta behin nire ustez elkartasun osoa, helaraztea bi kide hauei, Euskal Herrian euskarazeko bi kide hauei, azken finean, beraiek eman barko dutelako aurpegia epaiaren aurrean, baina esan dezakegu alde batetik, mugimendu oso baten izenean egin zutela, eta herri oso bat atzean zutela, hori nire iritzia behintzat. Ikusiko dugu, zer erabakitzuten, nondik jotzen duten, azken aldian afera ezberdinei tiraka ikusi izan duguna da, Frantzian desobedientzia horrelakoak egotzita egiten diren epaiketak, izaten dela azkenean halako akordioren bat, edo akaso, espero genezakena da, zigorrik gabeko kondenaren figura hori, behin baino gehiagotan ikusi dugula azken aldian, alegia baietz, erruduntzat jotzen dituztela, baina azken finean, isun ekonomikorik ordentzeko bete behar izanik gabe, eta are gehiago, espetxerik gabe, baina azkenean epaiketa bada eta kondenatzen baldin bazaituzte, Nik, aurreko astean naiz erraten egon zen Agurne Gaubeka hizkuntza tokiaren zuzendaria, eta esan zuen esaldi batek markatu zidan. Hizkuntzak ez dira hiltzen dituzte. Eta nik uste, urte luzeetan hori ari direla gure kontra egiten, naiz eta azken aldian persekuzio hori ez edo horrek indarra hartu duen. Bai, eta egia da, hau aipatu duguna, ez? Zaharrak berri, baina egia da azken aldian agian apur bat euskararen kontrako jarrerak egiteko hori lotxa falta edo areagotu egin dela, ez? Ez da gaur egun nik daukadate sentsazioa, eta hor ikusi daiteke Kutxabankeko zuzendariaren adierazpenak, eta baita
EITB eusen hor sortu den korapilo guzti horretan ere, agintariak eta kargudun pertsonak agertu dira euskararen aurkako adierazpenak egiten, inongo konplejurik gabe? Okerrena da hori da, ateral ditugula hementxe 5 minututan 11 adibide, Jimeno Nafarroko hizkuntza kontseilariak ere, ereduko lerroak irekitzeko jartzen duen trabak, edo baituko horrelako Betara ez, bai programaren baitan, ingeles ordu gehiago, gaina, kasu bereziki degarria da Nafarroan, eta nola atzetikan badagoen motivazio politiko argi bat, ze pai bezalako ereduak ere, ezarri dituzte, besteak beste Murtzen eta Madrilen, eta bi erkide horietan kentzen ari dira, ohartu direlako ez ditula emaitzak ematen. Jimeno, begiratu zeure ingurura, murtziarrak ez dira bereziki nazionalistak, ez dakit ez daude panotxoa defendatzen. Bueno, ez baditu emaitzak ematen behar bezala sistema, onartu beharko da. Hori bai, ongi baldin badatorkizu, ikasle edo euskaraz ikasten ikasle gutxiago egon daitezen, motel, bintzat esan ezazu argi, eta garbi. Aprobetxatuko dugu Iker Gurrutxagari egunonak ere emoteko. Iker, egunon. Egunon, Iker. Ikusten ari nintzen zure kamiseta eta ai. 2023ko kopakoa. Baina hemen dago paiak efektu gehiagi ez duela Su Majestad del Rey eta jartzen dizko. Baina esan barra dut faltsua dela, 20 euroren truke erosi noela. Ikusten gainera, nola da, Educación Ciudadana, ere ez du askolako. Berezoi kontsumarduratxua da, Bai. Bueno, bidezko nori erosi zenun eta nola. Zein testu ingurutan. Txatxetan ari, zutila esakuko. Baina. Txatxetan zer. Eta ez, zurezte dut eniek baina nik ez, herriko jaitan oso gustuko dut futbol kamiseta faltxoak eroste bakit delitua dala. Ez, kontuz. Ez, hau bereta kontuz. Saltzen ari dena ez da ezagutu zazulen da bizi. Hori da, ez dut ongi bukatu egiten dena, lehenengo gunean geisten ez da. Banoa, postuz postu guztiak miatzen ikusten eta hitz egiten dut saltzaiekin. Eta azken egunean, gehien gustatu zenari, erosten diot. Baina esan nahi dut, saltzailearen proveedorean ordenak eta hemen garrantzitsua. Bai. Ados, eta nik denok egiten dugulako zerbait, denok egiten dugu, Interneten bidez, txinatar horrialde batean erosi genuen, zeren ofizialak 80 euro kostatzen zuen orduan. Hor ere begiratu beharko ofizialak diren kamiseta horien ekoizpena nolakoa. Ez nik gehiago esatunen kaleko saltzaileen kontuan, badaudelako hor ere desberdintasunak. Bai. Baina batzuk berek erosten dituzte kamisetak eta beste batzuk langileak dira. Noski, hori bai. Hor asko aldatzen da kontua, horregatik esaten, besterik gabe. Danako erosten ditugu, erosten kamisetat dena delako ere erosten duzutok, erosten duzula ere, esan duena zaloak ez. Non ekoizten dira, sigurrenei faktoria oso antzekoetan. Askotan, graziosoa da, bai, faltsuak direnak eta bai ofizialak direnak askotan herrialde berberan ekoizten direla. Herrialdea bai, eta faktoria, esan dut, alemaneko faktoria, esan dut, hemen ez dago... Horretarako Turkia erokeri bada. Istanbulen, Istanbul oso ezaguna da, falsifikazioen gatik eta baina ikaragarria da zeinen onak diren. Bai, eta horrentxe bertan... Arrazoia hori izango da. Modan dago, aplikazio bat eta ere modan dago azkeneko demoratan. Nik ez nekien, aplikazioan bertan ez dituzte saltzen faltsuketutako gauzak, baina nonbait taldeak eta linkak eta lotzen badin badituzu, faltsuketutako erropa, dago, baina infinito, hori bai, lausotuta agertzen dira irudiak, ez dela kolega. Gero kaitatearena dago, ez? Gusten dugu horrelako orain plataforma digitaletan. Baina hori hau esaten du kontuz, ez dago dela ingaizki eginda. Ez, baina, eta aldean esan duen, badibidez, orain alako plataforma digitalen bidez eros daitezken kamisetak, teorian ofizialak, ez? Edo badia, enpresa ofizial batek egindako arropak, eta, zenbateko erabilera duten. Ez da lehendabiziko aldia luxuzko denda batean, hori Donostian gertatzen zen, poltsa bat konpontzera eraman, eta esatea ez, hau ez da benetakoa. Bai, eta kontua da Donostiako luxuzko denda batek saldu, eta gero etxera eraman, hau da, poltsaren markaren etxera eraman, eta esatea ez hau ez da benetakoa. Eta hori kontu zibili behar da, edo zintokitan. Hori
horrela. Bueno, niri horrelakoak ez zaizkete gertatzen egia esan, ez dudalako dirurik luxusko gauzak erosteko. Ez da zuek, baina nik bintzat ez. Egoi gaur oporren ingurukoak ekarri dituzu? Ez dizutu lertu oso ondo zein den gaia. Oporrak datozela, ez da nahikoa gaialaia, hostiala dugu, eta, oporrak, batzuentzak, gutxi asko denok izango ditugu egun libre batzuk, ez da? Bai. Bitu, hasieran, nire asmoa zen ekartzea, ez da bai da hori, ez? Alderak eta egitea ipar eta Euskal Herriaren artean, aste santuan, 2 aste opor, nahiago dugu bat eta bat, baina gero pentsatu dut, langile publikoak izango bagina, ados, baina hemendik nork izango ditu 2 aste segidan opor. Iker! Iker topagunera doa. Horregatik. Baina horregatik... Horregatik ez ditu dala 2 aste oso. Baina gutxi asko, denok baitugula eguntxo batzuk, ez? Baina hemen, esan gauta, 2 aste oso nitu emerez, aurretik egindako lanak bultatzeko zelako, ez da ez hemen abantaila duguna. Ez Orioko udaleko liberatu azarelako. Bale. Jakitearren, eta egunon baita ere langile publiko guztiai. Hau pazuek, eta ez da... Orain egongo zarete esnatzen. Langile, esango izut ez, langile publikoren batek gaur goizean lana egin duela. Uste baino lehenago gainera, normalean ordu horretara ez dute lanik egiten, konturatu nez, hasi girela bulegoa ordutegi zabaldu dela eta pairatu dut. Pentsatu pixka bat eta harrapatuko duzu zer gertatu zaidan. Ados, bien bitartean galetu nahi dizuet. Baina esanen langile publikoek, 2 aste hauetan askok ez dituzela 2 aste egiten, batzuk jaieguna bakarrik egiten dituzte. Bai, eta gaina esaten langile publiko esaten dugu, ez ezagun aztu baita ere, kalean dauden beharkin horiek gauzak egiten eta beste asko ere langile publikoak direla. Kaso gehiago irakasetan betxatzen gauden, eta administratzeko bat... Eta irakasletenek ere ez dituzte 2 aste oso, Ez, gaur egun gerozta gehiago da haulako, nola da, aste zuriaren figura hori. Ez da, egutegia antolatzerako garaian, beste non baita hartzen dutelako. Edozen kasutan, oporrak, azkar, esea zuen, ze plan dituzuen? Ni topagunera, no? Ongi? Nik asteburuan lan, baino igande gauean hartuko dut trena Bordele aldera eta jetxeko naiz Bordeletik Donostira bizikletarekin. Pelodizetikan, marabila da bide hori, benetan aprobetxatu. Landetatik, bai, oso ongi. Hoi bai, ez espero muño gehiagirik, Ez, lau. Hori argi duela uste dut. Bai, horregatik. Da, Iker? Ez dut planik. Zuzu planik herria zaintzen? Ez dut planik. Ez dakit zerreko, ez dut planik. Atzo begiratzen honetan elurraren parteak. Elurrarenak? Bai, elurra ematen du Benetan? Bai. Por favor. Bai, astelenan eta elurra markatzen du. Baina, topagunera joan behar dudanez, eta hori guztia, ez dakit. Ez dut uste joango nahi zanik. Elurretara gainera estazio gehienak itxita daude, azkenak datorren igandean izten dituzte. Hortaz, ez dago marginarik. Eguneko planak bestela? Ez dago kezkatzen. Zer dago horrela Euskal Herrian biziki ezagutu nahi duzun herriren bat? Baten bat falta zaizu? Edo ja danetan agozara? Ez dago, ez naiz bereziko lakoa. Buruan gero sortzen da, hau egingo dut, gotar ez dakitxo. Ez dut planik, igual aurre egunera Iruñera, edo Nafarroaren egunera Baigorrira. Hori plan polita da. Bi plan horiek ez dira txarnak, baina, ez dakitzareko. Egoi eta zuk? Ez zaraz egitea ere asko da, Bai. Nik ez zingo nuke txoratzen ez. Baina, nik sustraietara joko dut, amaren sustraietara, Galizira noa, bere herrira, marinera, aste batez, beti okupatuta dagoelako senideren batekin, tartek egoten dira anai eta arraben arteko liskarrak, eta horietako batetaz baliatu naiz ni, juteko lasaiaturren astean, eta planak gutxi. Paseatzea, ikusiko dugu ondartzara juteko eguraldia egiten gote duen, ez dut uste, eta noski itxaski asko jatea. Eta ez diogu galdetu Larraitz, zuk ze plan duzu? Ez dago. Ez dakiela mendira eta ikusiko duela, akaso aritzekin topa zaitezke bideko punturen batean, edo? Nire aritza plana gustatu zaiz, Baina aritz nongo dezulo? Hortxe arazo. Ze Bordeletikan Donostia egingo du. Ez. Lehen gaua eginen dute Bizkarrotze izeneko... Bai, Bizkarrotza. Bai. Fabianen etxean, ez dakizen, hor bertako bizilagun batek utziko egite logelatxo bat, eta bigarren eguna osegarren.
Bizkarroze, omen, enizin izan, baina omen toki oso polita dela eta arrantza egiteko baita oso aproposa. Kaina eramango duzu, kaina bera? Ez, baino... Ba, non ez topeza? Ez gehiagi. 200, kasi 300 kilometro. Horregatik? Ez, puf. Horregatik. Ba, triatloia egin behar eta triatloia prestatzen ari zaren honetan. Zer egingo zoporretan, klasiko bat? Bordele Baiona, izan zitaken. Igandean Paris-Roubaix eta... Aizue, Begira, hori ziurrenik nire planen baitan sartzeko da. Txiko dugu gaia, baina hemen daukagu gidaria, Pegi, lekuona, aitzako mikrofonoa, baina Pegi, ez plan, oporretarako, nora zoaz? Pegik lehiko du, merezi duela. Bueno, edo egokituko da, ez dakit. Bo, ez dago, Zer dio Pegik? Deskantzatu, hori egin behar dut. Hori ere garrantzitsua izaten da. Hartu arnasa, bota arnasa. Atu arnasa. Goizeko lauetan esnatzen baldin bazarete, bai, garrantzitsua da. Bueno, orain kontrara ibili, pixka bat. Hori da. Mendira jun. Begira, segitu larrapatu dugu, ez hori bai gustatu da jola azkar. Ai. Kontra, banik ez dut ulertu. Alegia, goizeko lauetan jaiki ardez goizeko lauetan. Firin faran, ostras. Hori ere izan zen. Telebista saio ezagun bat. Askotan irtetzen dira nahi gabe ere, telebista saioen izenak. Ostras, firin faran aztutan naukan, Venezolar baten saioa. Badakizu ezerrari nahi zen orain ikusten? Martin. Hor galdu egin. Martin ikusten duzu. Bai. Nei sekula ez dut grazierek egin. Ez? Niri bai. Baina egia da gari naizela konturatzen, gaur egungo umorea ez dela orain dela 15 urteko berdina. Pentsa atzerago joan zaite. Eta okerrago da. Honda Javi ikusita, puf. Ba, adibidez. Edo bi eta bat, Ba, bi eta zeuna zen ere. Bai, zeuna zen. Uste zagoen iraganean. Kontestu aldatzen da, eta gainera bigarra zatiak ez direla honak, horre ere, beskat argi geratu zen. Sitcomak egitea gaur egun ez da erraza, hori ere esan beharra dago. Hemen isilik utzi du uste dut fondotik larritzek dena, esan ez bezala, bukatzera doa, jarri zure kantua. Harrapatu nau gertu igaro enkortxe. Bueno, Bea Azurmendi dau, Idoiaren aizpa. Elkarrekin egin dute kantu hau, Beak eta Idoiak, Euterpe deitzen da, 3. singela da, maiatzan etorreko da Bea Azurmendiren lana, eta hemen gauza bitxi moduan, sartu ez oraintxe kredituetan, kantuaren kredituetan, eta ara, konposatzaileen artean, kantua konposatu dutenen artean, Jon Martin Etxibeste agertzen da. Jon Martin, bertsolari, idazle. Bertsolari idazle, Alaia Martinen anaia. Hori da. Oi hartzarra bera. Bat ematek aldero esere esango du, Alaia Martin dela Jon Martinen arreba. Bai. Esan edot, ordena, ez duk nor ezagutu duzunen agoren arabera izaten delako. Bitxikeria honekin utziko dugu gaurkoa, 8 heldu direlako. Asteburu ona pasa, eta oporretatik bueltan itzuliko gara. Aio. Aio. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. De Miguel auzian prebarikazioagatik zigortutako Alfonso Arriola egurraren arloko diru laguntzak banatzen jarri du Eusko Jaurlaritzak. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok. Minaoko Parke Teknologikoko zuzendarioi inhabilitatuak zuzenduko dituen 2 batzordek 13,7 milioi euro banatzeko ardura izango du. Albisteak eztabaida piztu du Legebiltzarrean, hala ere Imanol Pradales lehendakariak nabarmendu du hautaketa lanpostuen egonkortze fase batean oinarritzen dela. Creo que quedó claro que se trata de un funcionario de carrera que vía concurso público obtiene una plaza y que obviamente dentro del plan de estabilización y de las OPEs
esto es algo que... Bilboko Errekaldeko Etxarri gaztetxaren desalojoan ertzaintzaren foan bala batek jo eta barrabil bat galdu duen Iralako Iker Arana bizilagunak ertzaintzaren kontrako salaketa aurkeztuko du. Aún siendo consciente de la dificultad del proceso, estoy decidido a emprender la vía judicial. Por último, queremos subrayar la importancia de la activación social frente al abuso y la impunidad policial. Alberto Plazaolak espetxe zigorra osorik betea duela onartu du Espainiar Auzitegi Nazionalak iaz Kongresuak eta Senatuak onetsitako zigor bikoitzen lege erreforma aplikatuz. Bigarrena da Balbino Saez Olarraren ostean, baina aurretik jada 24 urte egin ditu preso eta 11 gehiago erabaki honen zain. Eta Gernikako estatutuak jasotako eskumenak urte amaierarako hitzartua izatea espero du Mario Barretxena Alakoako autogobernu sailburuak 2025 urterako amaiera jarri dute helburutzat. Era mailakatuan egitea negoziaketa eta lehengo maila honek aldi berean 3 fase ezberdin izango ditu. Hasiko gara kotizazio gabeko prestazioak negoziatzen, bigarren fase batean izango liratezke kotizazio gabeko subsidioaren negoziaketa eta hirugarrenik enplegu politika pasiboen kudeaketa Euskadik badaukalako dago. Eta lan arlotik esango dugu hezkuntza sindikatuek astebeteko beste greba ziklo bat deitu dutela alduden hilabeterako, zehazki lanuzteak deitu dituzte maiatzaren 12tik 16ra. Sindikatuetako ordezkariek adierazi dute ez dutela sinatuko ultimatum gisa egin zitzaian azken hitzarmen proposamena. Pasaren asteko azken bileran, hezkuntza sailak negoziaziorako egutegia baino ez zigun aurkeztu, eta atzo arratsaldean proposamen bat helarazi zigun. Honek, aldarrikatutako edukiei ez die erantzun egokirik ematen oraindik. Eta kirol kontuetan esango dugu, den alde jarri zitzaiola Atletiki final laurdenetako kanporak eta bideratua izateko. Bat gehiagorekin aritu zen 80 minutuz eta azken txanpan aldeko penalti bat ere izan zuen, baina azkenean markagailua hutsean eta San Mamesek erabakiko du kanporak eta Mikel Jauregizarrek onartu du aurten ez dutela zorterik penaltiekin. Egize da ez du lehokin suerterik golan aurrien, gu betikulez gauze saiatuten dala nien golak sartxieko da egako diez. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideo, kien ez bada nabarmentzeko jazorarik? Oiko autopilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon pegi. Eguraldi iragarpena Ikerri Barluzeak. Antzeko eguraldiarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere, baina gaurkoan hego-haizeak indarra hartuko du. Goizean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia argia eta lasaia izango da lurralde osoan, naiz eta hego isurialdean mendi inguruetan eta hodei trinkoagoak agertuko diren. Arratsaldean hori bai, erdi eta goi mailako hodeiek zerua estaliko dute, eta arratsalde erditik aurrera euri zaparradatxo batzuk izango dira. Orokorren euri gutxi botako du eta gehien bat lurralderen barnealdean eta Nafarroan botako du. Hala ere gaurkoan behintzat euria ez da protagonista izango. Esan bezala hego-haizeak indar hartuko du, hego ekialdetik finkatuko da eta bolada zakarrak utziko ditu, bereziki goizean eta lurralderen ekialdean. Honekin temperatura minimoek nabarmen gora egingo dute, bereziki Kantauri isurialdean eta bertan goiza epela izango da. Bertan, 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak eta hego isurian 8 eta 11 gradu bitartean, maksimoek Kantauri isurialdean ere goraka jarraituko dute, hego isurialdean antzeko edo litekena da zertxoet bera eseago ere geratzea. Maksimoak Kantauri isurialdean 21 eta 25 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 17 eta 21 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, kostaldean. Hiriburuetako temperaturei dagokionez esango dugu, une honetan, 16 gradu dauzkagula dagoeneko Bilbon, 14 gradu Donostian, 13 Donibane Garazi eta Baionan, 12 Maulen eta 11 Gasteiz zein Iruñean, eta esango dugu, asteburu honetarako plan bat nahi izan ez gero, zabalik da Baionako Xingarra azoka, etxaldeko Xingarraren txapelketan izan zen aurreneko ekitaldia, eta lehen saria Urepeleko Ameli Etxeparek jaso du. 2.700 eurotan ordaindu da enkantean 14,3 kiloko piezagatik. Estatu Batuetan jaioa da, eta 10 urte inguru daramatza Etxeparek lehiaketan parte hartzen. Larraitzotazo teknikan, apirilak 11 dugu, ostirala. Zure festetarako, txosnarako edo antolatzen ari zaren jaialdirako edalontziak enkargatu dituzu?
Ez utzi azken unerako. Ekolobaso, zure edalontzi serigrafiatuak, Euskal Herrian egindakoak, tailer propioa, azkartasuna, konpromisorik gabeko aurrekontua, 615 756 607, ekolobaso.com. Apenas entzuten da bakearen aldeko oihurik. Gerra bai, gerra han eta hemen, baina ez. Gerra ez da risk partida bat. Eta bai, 50 urte dira Franco bere ohean hil zela, baina frankismoak bizirik dirau. Horregatik, mobilizatzen gara euskararen alde. Horregatik defendatzen ditugu zerbitzu publikoak, berdinen arteko, Euskal Errepublikan asko zobe biziko garenako. Apirilako 20, aberri eguna, Iruñea, Euskal Herria Bildu. Informazioaren aria, naiz irratian. De Miguel auzian, prebarikazioagatik zigortutako Alfonso Arriola egurraren arloko diru laguntzak banatzen jarri du Eusko Jaurlaritzak. Miñoko Parke Teknologikoko zuzendarioi inhabilitatuak zuzenduko dituen 2 batzordeek 13,7 milioi euro banatzeko ardura izango du. Eta albisteak eztabaida piztu du Legebiltzarran, Oñatz Aizpuru. Miñaoko Parke Teknologikoko gerentea izan zen Alfonso Arriola eta 4 urteko inhabilitazioa ezarri zion auzitegiak De Miguel auzian inplikaturik egotegatik prebarikazioa egotzi zion. Amaia Barredo Lakuako sailburua zuzentzen duen departamentuako ordea argitu du horrek ez duela debekatzen laguntza publikoa kudeatzeko batzorde bateko presidente ezin izan duenik. El Diario.es atariak egin du informazioa publiko eta EH Bildu Gasteizko parlamentuan azalpenak eskatu ditu. Lakuako gobernua postu horretan Arriola jarri izanak impunitate sentsazioa areagotzen duela uste du koalizio soberanistak. Lamia Arkas. Alfonso Arriola bezalako kurrikuluma duen ustelkeria eta prebarikazioagaitik kondenatua izan den pertsona laguntza publikoen banaketaz, diru laguntzen banaketaz arduratzen duen batzordearen buru izendatzea. Ulertezina dela. Lakuako landa garapenaren sailak esan du Arriolak ez zuela sententzian inhabilitatu edozen postutara baizik eta postu batzuetara. Lanpostuen egonkortze fasean bere plaza eman diote Arriolari eta ala berretsi du ere parlamentuaren kanpoaldean Imanol Pradalesek. Creo que quedó claro que se trata de un funcionario de carrera que vía concurso público obtiene una plaza y que obviamente dentro del plan de estabilización y de las OPEs esto es algo que ocurre y que el gobierno no tiene nada que decir. Alderdi Popularra sare sozialetan deitoratu du, Pradalesek aste gutxitan berak ahoa betearekin iragarritako kode etikoaren kontra egin duela. Eusko Alderdi Jeltzaleren klientelismo sareaz ohartarazi du. Eta Europar Batasunak atzeratu egin du Donald Trumpen muga zergei erantzuteko errepresaliak. Ursula von der Leyenek iragarri du, Amerikarrek bezala, 90 egunez etenda utziko dituztela Ameriketako estatu batuentzako muga zergak. Hori bai, kontraneurri gehiago prestatzeko lanek ere aurrera jarraitzen dute. Europar Batasuneko herrialdek asteazkenean eman zioten balekoa Ameriketako estatu batuek aluminioa eta autoentzako aurreikusitako 125 muga zergen kontraneurriei. Gainordain berdina jarri nahi zioten Ameriketako estatu batuek Europar Batasunean gauzatzen dituzten 21.000 milioi euroko erosketei eta Europako batzordeak beste 3 hilabeteko luzamenduarekin erantzun dio Donald Trumpi, negoziatu eta nazioarteko merkatuak baretzeko intentzioz. Soilik Hungariak bozkatu du, izoztuak gelditu diren kontraneurrien aurka. Peter Szijjarto, herrialdeko kanpo aferetako ministroak sare sozialetan berretsi du estatu batuei arantzelak jartzeak Europako ekonomia gehiago kaltetuko duela eta kontraneurrien etenak negoziaketei bide ematea aurreikusi dute. Akordioetarako prest daudela esan du Olof Gil, komertzioaren bozeramale komunitarioak. We want to negotiate. We want to talk. We appreciate that you have brought this pause on so-called reciprocal tariffs, and we in turn are now pausing our proposed countermeasures. Horiek ala, Nafarroko gobernuak ere muga zergen kaltetuak babesteko konpromiso aurreratu du parlamentuan. Txibitek nabarmendu duenez haien eskumenen barruan erabakiak hartzen joango dira. Este gobierno, igual que hicimos en pandemia, adoptará las medidas que sean necesarias y que complementarán a otras medidas que se puedan tomar desde Europa o desde el Gobierno de España, porque vamos a estar ahí.
Aportaremos certidumbres, todas las que estén en nuestra mano, en este contexto mundial que podríamos calificar de caótico y que sin duda creo que todos vamos a salir perjudicados. Azaldu duenez neurri horiek laguntza ekonomiko eta fiskalean, nazioartekotzean eta merkatu berriak bilatzean, laguntza industrialean eta Espainiako gobernuarekiko, Europar Batasunarekiko eta eragile ekonomiko eta sozialekiko koordinazioan oinarrituko dira. Ez du besterik zehaztu oraingoz. Eta neurriak iragarri ostean, Pradalesek 90.000 atzerapenak elkarrizketari bide emango dion itxaropena agertu du. Guk pres egon behar gara, eta beraz, atzo iragarritakoa mantentzen dugu, noski, eta orain aukera eman behar zaio negoziazioari, diplomaziari, eta espero dut, hurrengo 90 egunetan Europako Batzordearen eta Estatu Batuen arteko adostasun justu bat eta orekatua lortzea. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Bilboko Errekaldeko etxarri gaztetxaren desalojoan ertzaintzaren foan bala batek jo eta barrabil bat galdu duen Iralako Ikerrarana bizilagunak ertzaintzaren kontrako salaketa aurkeztuko duela iragarri du polizia operatiboaren buruaren eta bala jaurti zuen poliziaren aurkako salaketak aurkeztuko ditu. Poliziaren bortizkeria salatu du, elkarretaratzean zirenen kontra gogor oldartu zela polizia gertutik, zuzenean apuntatu eta barrabiletara jo zuen foan bala batek etxera joan eta ikusita gaizki zegoela basurtora jo zuen. 6 egunez ingresatuta egonda eta barrabil bat kendu diote salaketa jartzea erabaki du jakinarren ibilbide zaila izango dela. Aún siendo consciente de la dificultad del proceso, estoy decidido a emprender la vía judicial. Por último, queremos subrayar la importancia de la activación social frente al abuso y la impunidad policial, para que se haga justicia y casos como el mío no se vuelvan a repetir. Bera zegoen kalean ez zegoela poliziaren enfrentamenturik egon esan du, ez zegoela liskarrik, hitza hartu duen beste bizilagunek eskurtze institutuaren aurrean zeuden gertatzen ari zenari begiratzen, alboko kaleetan liskarrak ziren bitartean, geldirik zeudela eta lasai esan dute, eta bapatean kargak egiten hasi zirela. Bingen Zupiria segurtasun sailburuak Naiz Irratian esan zuen protokoloen arabera aritu zirela poliziak eta kontzentrazioak disolbatzeko elementuak erabili ditzakeela. Y tal y como dijo este miércoles el consejero Bingen Zubiria, la Ertzaintza, siguiendo los protocolos establecidos, puede utilizar elementos para disolver concentraciones, pero eso nunca puede ser un uso desmedido de la fuerza. Lo que ocurrió fue injustificable, gratuito, un abuso de poder completamente fuera de lugar. Además, pude ver cómo me apuntaban y disparaban de forma directa. Quiero decirlo claro, fue represión pura, una vez más. Fue una agresión directa a las personas que estábamos ejerciendo nuestro derecho a concentrarnos. Isilik egoteko asmorik beraz ez du egun hartan zauritu gehiago ere izan ziren eta beste gazte batek salatu du poliziek furgoneta barruan kolpatu zutela. 8 puntu eman dizkiote buruan eta eskua eskaiolatu du borrakadengatik. Auzitegi Gorena Carles Puigdemont, Toni Komin eta Lluís Puig ez amnistiatzeko Llarena epaileak hartutako erabakia berretsi du. Fiskaltzaren esanetan instrukzioko epaileak akusazioa asmatu du, baina Auzitegi Gorenarentzat diruaren bidegabeko erabilera egontzen proiektuaren gastuak instituzioei pasa nahi ziotelako. Itxaso Leon. Auzitegi Gorenak babestu egin du Prozés delakoaren Kataluniar politikari bultzatzaileen aurkako auziaren epaile instruktoreak hartutako erabakia. Vicente Magro, Eduardo de Porres eta Susana Pola magistratuek ezetsi egin dituzte defentsek aurkeztutako apelazio errekurtsoak, uste baitute Llarenaren erabakiak ez duela legegilearen borondatea urratzen. Salaren informazio oharrean jaso dute hori. Joan den uztailean magistratuak errefusatu egin zuen amnistia legea Puigdemont, Komin eta Puigen bidegabeko eralgitze delituari aplikatzea. Defentsek errekurritu egin zuten erreforman hartutako erabakia, baina epaileak bere jarrera berretsi zuen 2 hilabete geroago, irailean. Azkenik beste errekurtso bat aurkeztu zuten eta uztailaren 10 bista publiko batean defendatu zuten. Bista hartan, Auzitegi Goreneko fiskalorde Angele Sánchez Conde baliabide hoiek baiestearen alde agertu zen Llarenak akusazioa asmatu zuela iritzita. Izan ere, Llarenak esan zuen auzipetuek 2017ko urriaren 1 legezka
kanpoko erreferendumaren antolaketa altxor publikoari kargatu ziotenean aberastasun pertsonala izan zutela. Eta Alberto Plazaolak espetxe zigorra osorik betea duela onartu du Espainiar Auzitegi Nazionalak, iaz Kongresuak eta zigor bikoitzen lege erreforma aplikatuz. Bigarrena da Balbino Saez Olarraren ostean, baina aurretik jada 24 urte egin ditu preso eta 11 gehiago erabaki honen zain. Alberto Plazaola oñatiarrak ez du espetxera itzuli beharko, oso berandu bada ere zigor bikoitzaren trampa indargabetua gelditu delako. Auzitegi Nazionalak onartu duenez, lehen estatu frantsesean betetako espetxealdia kontuan hartu behar diote eta Espainiarrean ezarritakotik kendu eta honekin zigorrak guztiz amaitua dauka. Plazaolaren kasuan, kontuan hartu behar da, bere garaian jada kaleratu egin zuela Auzitegi Nazionalak 2014 urtean 24 urte preso zeramatzanean. Estatu frantsesean egindako espetxe urteak ontzat hartu. Zorain berriz, hamarkada luze bat pasata, Auzitegi Nazionalak onartu du 2014 urtean egindako likidazio hura egokia zela. Zehatzago esan da, espetxealdia 2013ko abuztuaren 24ean agortu zitzaion Plazaolari eta ondoren inolako trabarik ez zioten jarri behar, baina atxilotze agindua orain arte indarrean izan dute goizeko 8:17. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Gernikako estatutuak jasotako eskumenak urte amaierarako hitzartua izatea espero duela esan du Maria Obarretxena, Lakuako autogobernu sailburuak. Madrilen egindako bilkuran Espainiako gobernuarekin edukitako hartu emana baikorra izan dela esan dugu Barretxenak. Tartean, Yolanda Díazekin elkartu da gizarte segurantzaren eskumena, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan kudeatu da dinu. Barretxenak gehitu du adostutako egutegia beteta 2025erako Gernikako estatutua osorik betetzeko itxaropena duela. Era mailakatuan egitea negoziaketa eta lehengo maila honek aldi berean 3 fase ezberdin izango ditu. Hasiko gara kotizazio gabeko prestazioak negoziatzen, bigarren fase batean izango liratezke kotizazio gabeko subsidioaren negoziaketa eta hirugarrenik enplegu politika pasiboen kudeaketa Euskadik badaukalako dagoeneko enplegu politika aktiboen kudeaketa horrela ere ziklo bat itxiko genuke Euskadin. 4 bloketan hasiko dituzten negoziaketak gizarte segurantzaren kudeaketa, azpiegiturak, osasunaren kudeaketa ekonomikoa, finantzak eta enpresa. Eta Lakuako gobernuak eta Madrilek zorraren muga malgutzea adostu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko zorra 13%tik 15%ra igo ahalko da orain. Lakuako gobernuak eta foru aldundiek jakinarazi dutenez, kontzertu ekonomikoaren esparruan Euskal Autonomia Erkidegoko egonkortasun konpromisoei buruzko akordioak arautzen dituzten printzipio orokorrak eguneratu dira. Europar Batasunerako arau fiskalen esparrua berrikusteko eta egokitzeko egin berri den prozesuarekin bat etorriz. Nazioarteko egungo egoera ekonomikoaren aurrean, Euskadiren zorpetze mugak malgutzeko akordioak hartu dira. Ekonomia itunaren batzorde mistoak ekitaldi bakoitzerako adostutako finantza jasangarritasunaren helburua 15%raino gainditzearren. Alaber, kupoaren metodologiaren urrengo gaurkotzean Pedro Sánchezek autonomia erkidegoei eskaini dien zorraren barkamenaren eraginak finantziarioki neutrala izatea aurreikusi dute. Eta arlo ekonomikotik, jakin badakigu lehen sektorez baian dagoela, eta hain zuzen Nafarroako ardoaren etorkizuna ekoizpenaren kontrola eta kalitatean egongo dela zehaztu dute. Administrazio eta ekoizlen arteko estrategiaren baitan helburutza jarri dituzte ekoizpenaren murrizketa eta salmenta prezio beak. Jose Maria Ayerdi kontseilariak parlamentuan onartu du Nafarroako ardoak gehiegizko ekoizpenaren krisia duela. Hausnarketarako deia egin du hartu beharreko neurriaz. Esas medidas estructurales tienen que ver con abordar medidas de gestión de la producción, del potencial de producción de nuestro sector, volumen de producción por hectárea, programas que equilibren el potencial productivo, refuerzo de la promoción y búsqueda de nuevos mercados, etiquetado electrónico que facilite también la internacionalización. Oposizioko alderdien txandan UPNeko Miguel Bujandak kritikatu du ardoaren sektorea ez dela behar beste laguntzen ekonomikoki. Mientras ustedes se han repartido aplausos, la realidad vitivinícola de Navarra, La Rioja y el País Vasco es diferente. Mientras allí han movilizado dinero propio para crisis de mercado anteriores, en Navarra el gobierno de María Echivite ni un solo euro.
Adolfo Araitz Euskal Herria Bilduko parlamentariak fokua gehiegizko ekoizpenean jarri du eta bere kokitzeko aldarrikapena luzatu du. El señor Bujanda, que sabe mucho de vinos, creo que conocerá una frase que se suele decir por la ribera y especialmente en Ablitas, donde hay vino hay talento, donde hay mucho, poco fundamento. Y eso no sé si le ha pasado hoy al señor Bujanda, porque, yo no sé, tienen que aprovechar, hablar del vino, no sé. Zabalik dago Baionako xingar azoka. Etxaldeko xingarraren txapelketa izan zen aurreneko ekitaldia eta lehen saria Urepeleko Ameli Etxeparek jaso du. 2.700 euro ordaindu zituzten enkantean 14,3 kiloko piezagatik. Estatu Batuetan jaioa da eta 10 urte inguru daramatza Etxeparek lehiaketan parte hartzen. Abeltzainak, janari gazituak egiten dituztenak zein ostarariak denak datoz, bat gauza batean xingarrazoka da, urteko ekitaldia Baionako txarkuteria industria ospetsuko eragile guztiak biltzen dituena. Dagoeneko 572. edizio du, eta beste behin ere, dastatze, tradizio eta jai jardueraz betetako 4 egun izango ditugu. Dena den, azoka salmenta negozia da ere berezikin. Artisauek 100 pieza saltzen dituzte xerratan, laurdenetan, erdietan eta gutxi batzuetan, zati osoetan ere. 5.000 lanpostu baino gehiago loturik daude, Baionaren izena daraman xingarraren ekoizpenarekin, horietatik 1.400 zuzenean hazkuntzarekin lotuak direla. Informazioaren aria. Eta hezkuntza arloko sindikatuek berriz astebeteko beste greba ziklo bat deitu dute heldu den hilabeterako. Hain zuzen, lanuzteak deitu dituzte maiatzaren 12tik 16ra. Esteilas, Lab, Ela eta Komisiones Obrera sindikatuek beste 5 greba egun iragarri dituzte. Ostegun honetan, Unibertsitateaz kanpoko Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko 27.000 irakasleen artean, maiatzaren 12, 13, 14, 15 eta 16an. Aibatutako sindikatuetako ordezkariek Bilbon adierazi diote Lakuako hezkuntza sailari ez dutela sinatuko ultimatum gisa egin zitzaien azken hitzarmen proposamena, oraindik ez dietelako erantzun egokirik ematen aldarrikatutako edukiei. Pasaren asteko azken bileran, hezkuntza sailak negoziaziorako egutegia baino ez zigun aurkeztu, eta atzo arratsaldean proposamen bat helarazi zigun. Honek, aldarrikatutako edukiei ez die erantzun egokirik ematen oraindik. Izan ere, eduki, zehaztapen eta bermeak falta dira. Ultimatum gisa planteatu du negoziaziorako aukera baztertuz. Ostiralerako deitu dituzte sindikatuak bilera berri batera, baina hezkuntza sailaren azken proposamena soilik eztabaidatzeko eta nolabait sindikatuek hori sinatzeko bilera nahi dutela Lakuak salatu dute. Hitzorduak sinadura bakarrik dauka helburu. Honen aurrean, greba ziklo hauen deitzaileak garen 4 sindikatuok ez dugula sinatuko jakinarazten dugu. Beraz, orain arte egindako greba eta mobilizazio arrakastatzuek segida izango dute, beste 5 greba egunekin, maiatzaren 12, 13, 14, 15 eta 16an. Grebaren berri izan ostean, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak sindikatuen blokeo jarrera kritikatu du, eskola publikoan hobekuntza geldieraztea baita helburua onartezina dela esan du. Eusko Jaurlaritzaren lehentasuna da irakaslei baliabide gehiago ematea, besteak beste ikasleen ongizate emozionalari erantzuteko, euskara indartzeko eta emaitzak hobetzeko. Proposamen zehatzak eta baliabide gehiago jarri ditugu mahai gainean eta sindikatuen lehentasuna da soldata igoerak eskatzea. Sarriguren, Tafaia, Noain, Buztintxuri eta Gares herrietako depai ereduko ikastetxetako familiak kalera irtengo dira. Nafarroko hezkuntza departamenduak foru lege bidez ingelesezko orduak handitu nahi dituela salatzera. Euskarazko murgiltze ereduaren kontrako erabakia dela iruditzen zaie eta atzera egiteko eskatu dute. Eta hain zuzen, euskarari dagokienez, Taupa Euskaltzalen mugimenduak ekintza komunikatiba burutu du Gasteiz, Iruña, Biarritz eta Bilbon. Euskararen erabilera sozialean eragiteko beharra azpimarratu dute eta herritarrek Taupan sartu beharra direla. Geldi bagaude, euskara atzeraka doa. Mugitzen garenean egiten dugu aurrera. Bakarrik baino indartsuagoak gara, pilaka garenean, saretuta gaudenean eta mugimendua sortzen dugunean. Euskaraz bizina izateak korrontearen kontra aritzea dakarrela dirazi dute eta hizkuntza erabiltzeko baldintzak egokiak ez badira ere aukerak badaudela eta horiak baliatu behar direla. Saretzeko dei egin diote euskal komunitateari. Informazioaren aria, Naiz irratian.
Goizeko 8:26 nabarmenduko dugu ikaslei egindako bortizkeriaren gandik 13 salaketa aurkeztu dituzte Baionan, Biarnoko Notre Dame de Batagram. Ikastetxeari dagokion auzia segida izaten ari da, oraingoan Euskal Herrian. Uztaritzeko San Francisco Xavier ikastetxearen kontrako salaketak dira gehienak, baina beste bi ikastetxere agertzen dira salaketetan. Betarramen ondoren etorri zen, Uztaritzeko Kristau eskola batean aurrek pairatu zituzten gehiegikerien kontrako salaketak. Sare sozialetan talde bat sortu da, eta orain arte 180 bat lagun elkartu dira hitz egiteko. Urrats bat aurrera egin eta 13 salaketa jarri dituzte. 11 dira Uztaritzeko San Francisco Xavierren kontrakoak, eta beste biak baita bata Angeluko Jan Jurez eskola publikoko ikasle izandako batena, eta bestea Domezaingo ikastetxeari lotuak. Haietan bortxaketak, tratu txarrak eta kolpeak aipatzen dira. Zehazki Uztaritzeko kolegioan bortxatu egin zutela salatu du Ziril Ganek, besteetan ere sexu abusu eta kolpeak nagusi dira. Eta Lekeioko musika bandak bere jarduna etengo du, zuzendariaren aurkako jazarpen salaketak areagotzen ari diren artean. Halaber, udalak zuzendariaren kontratazioa bere gain hartzeko eskatu dio bandari, orain arte soldata udalak ordaintzen bai zuen, langile publiko izateko titulaziorik gabe. Goizeko 8:27. Kirol aria, naiz irratian. Eta atzokoan partida ezin garrantzitsuagoa izan zuen Atletikek Rangersen aurka. Kirol kontuak nabarmentzeko, Egoi Belategi, egunon. Egunon, Pei, egunon entzule guztiak nahi eta ezin, hala labur bilduarko genuke atzoko Atletiken jarduna dena alde jarri zitzaiolako Atletiki final laurdenetako kanporaketa bideratuta izateko, bat gehiagorekin aritu zen 80 minutuz, eta azken txanpan aldeko penalti bat ere izan zuen, azkenean markagailua utxean, eta Samamesek erabaki beharko du kanporaketa. Partidaren 13. minututik bat gehiagorekin izan zen Atletik Glasgowko Rangersen aurkako kanporaketako joanekoan haizea alde zuten zurigorriek, eta aukera bat baino gehiago izan zituzen itzulikora selkapena bideratuta iristeko. Arauzko denbora amaitzeko 10 minuturen faltan aldeko penaltia ere izan zuen Atletikek, baina Berengerrek ez zuen asmatu. Aurretik ere Berengerrek gola sartu zuen, baina jokaldi horretan lehenik eta behin Berengerren jokoz kanpoa ikusi zuten, eta aurretik ere Rangerseko defentsaren eskua izan zela, hori dela eta penaltia. Partidako azken txanpan beste pare bat aukera garbi izan zituzten lehoiek, baina etzen Balberderen taldearen gaua izan egia esan. Mikel Jauregizarrek onartu du, aurten ez dutela batere zorterik penaltiekin. Egize da ez du lehokin suerterik golan aurrien, bueno, gu betikulez gauz saiatuten dala nien golak sartxieko, da egako diez. Markagailua utxean azkenean, eta San Mamesek erabakiko du ostegun Santos izango da, eta naiz irratiak zuzenean kontatuko dizue futbolaren katedraletik. Eta txirrindularitza kontuak itzulian ere, Joao Almeida txirrindulari portugaldarrak irabazi duelako itzuliaren laugarren etapa 169,6 kilometroko ibilbidearekin Beasain eta Markina Xemein artean. Etapa ez ezik barkatu, selkapen nagusian lider jarri da ere portugaldarra. Atzoko kronikarekin goaz. Jo Almeida lider berria itzulian, laugarren etapa Markina Xemeinen elmugaratutako etapan garaipena eskuratu ostean bakarka iritsi, tartea zabaldu eta nolabait itzulia ere irabazteko hautagaitza sendo orkestu du Maximilian Schachmann bigarren tokian da, hirugarrenean Florian Lipovitz eta hortxe lehenengo 10 horien artean Alex Aranburu, hirugarren etaparen garaia, 7. postuan. Aranburu gertu izan du, Julen Goikoetxea garaipena laugarren etapa horretan, baina zertxo bai falta izan da, borrokatu du maldan bera, azken mendate horretan, baina ez da posible izan, eta uste dut onartu behar dela Almeidak erakustaldia egin duela. Igoerak baldintzatu du, Isuako igoera horrek baldintzatu du laugarren etapa hori, eta bertan, ikusi da ez, Almeida izan dela indartsuena, igoeraren zatirik gogorrenean, nahiko azkar jarri da, lasterketa buruan, eta ezarri duen erritmo egonkor horrekin, banaka-banaka,
inguruan zituen aurkariak atzean eusten joan da, ikusi dugu atzean antolatu dela taldetxo bat, Lipovitz Xampusan eta Alex Aranbururekin berarekin, baina kontua kontu, gainera iristerako Almeidak minutu erdinguruko tartea zabaldu du, eta atzetik Alex Aranburu saiatu den arren, ezinezkoa izan zaie, lasterketa buruan zijoan Almeidarekin bat egitea, eta Almeida bakar-bakarrik iritsi da azkenerako Markinako helmugara. Markinako helmuga atzean utzita, 5. etapa kontatuko dugu Naiz Irratian, arratsaldeko 4:00 6:00 bidean, Urduñatik Gernika Lumoraino iritsiko den etapa, eta Julen, Zalobanteko igoera horrekin, azken kilometro horietan dagoen igoera gogor xamar horrekin, Foruako sprint berezi atzean utzita, ikusi beharko du, Alex Aranbururentzat etapa egoki izan daiteke, baina hautagai asko, etapa horren borrokan, nolabait larun batean erabaki beharko duen sailkapen nagusia ere, hor jokoan izango delarik. Hala da, ikusi egin beharko da ez, 5. etapa horretan, UAEk kontrolatu beharko du tropela, UAEk egin beharko ditu kontrol lan horiek, eta ikusiko da, sortu daitekeen iesaldi horretan, sartzen diren txirrindularien arabera, UAEri akaso ere balio dakioke, iesaldi aurrera joan dadila, ez baldin badira, nagusirako traba gehiagik eragiten duten txirrindulariak, eta hor ikusi beharko da, atzean diren eta etapa garaipenaren borrokartan sartu daitezken talde eta ordezkariek, lan egiten ote duten. Kontua kontu, ikuskizunurako bidea ematen duen ibilbidea bada, zuk aipatu duzun azken igoera horrez gain, ibilbideak itxura goraberatsua duelako, profil goraberatsua duelako, eta ondo bidean, espero dugu ez, Gernikara bidean ere, ikuskizunaz gozatu alizatea. Almeidaren lidertza, Alex Aranbururen etapa garaipen atzean geratu da, baina nordaki, Gernika Lumoko helmuga horretan bigarrena lor ote dezakeen indartxo dabil Kofidi taldeko txirrindulari euskalduna, eta berak irabazi edo ez, guk kontatu egingo dizuegu ikuskizun guztia hementxe Naiz Irratian, arratsaldeko 4:00 6:00 bidean, itzuliaren 5. etapa kontatzeko. Gaurkoan berritzera etapa polita eta biharko azken apelin. Hori da, adi ibili beharko gera. Eskerrik asko Goi. Gero arte. Informazioaren aria. Elena Taberna zinegileak jasoko du aurten Donostiako giza eskubideen zinemaldiaren saria. Sariaren entrega, hain zuzen, gaur bertan, arratsaldeko 8:00 Victoria Eugenia Antzokian ospatuko den bukaera emanaldian burutuko da. Oian Azkue. Elena Taberna zinema gidoilari, zuzendari eta ekoizlea da. Aretoetan estreinatutako 7 film luzerekin bere ibilbidea hautatzen dituen proiektuen koherentziagatik eta bere estilo zinematografiko pertsonalagatik nabarmentzen da. Bere filmografiak publikoaren eta kritikaren babesa izan du eta nazioarteko sari ugari lortu ditu hasieratik. Garrantzi handiko gai sozialak dira bere filmen atzeoiala. Kolpatu eta unkitu egiten gaituzten gaiak baita konplizitatea sortu eta herrialde eta kultura desberdinetako ikusleengan gogo eta eragin ere. 80ko hamarkadaren erdialdean hasi zen zinemagintzan, film laburrak, fikziozkoak eta dokumentalak idatzi zuzendu eta ekoizten. Besteak beste, 87 kartas de amor, Alsasua eta Nerabe. Bere lehen film luzeak Joies, Euskal Gatazkari buruzkoak eta Ana Torrentek antzeztutakoak oihartzun handia izan zuen kritikaren eta publikoaren artean eta sari ugari lortu zituen. Elena Kondoren Estranjeras estreinatu zuen migrazioaren fenomenoa oinarri zuena, La Buena Nueva, memoria historikoari eta gerra zibilari buruzkoa. Nagore etorri zen gero, genero indarkeriari buruzko hausnarketa proposatzen duena. Akantiladon sekten unibertsoan sakontzen lagundu zigun. Baradosen berriz, errefuxiatuen egungo egoerari erreparatu zion eta nosotros maitasun erromantikoari buruzko gogoeta da Isaac Rosaren Feliz Final novelan oinarritua. Saria, Aitor Mendizabal artista euskaldunaren biktima guztien oroimenezko oroimena memoria izeneko monolitoaren erreplika da eta ostiral honetan apirilak 11 jasoko du Victoria Eugenia Antzokian egingo den ekitaldian. Euskal txirrinduzaleen itzordurik garrantzitsuenaren edizio berri bat. Naiz Irratian. Trekeko bat izan da erortzen lehena, Renko Benepulberara errepidetik atera da, baina aurrera... Erori Renko erori da. Eta baso barruraino joan da, baina... Eta zorte galanta izan du, zuaitz baten kontra joestuen. Luis Mendies, lasterketa buruan, 30 segundukoa da bantaia, oso bestelakoa da, pedalkera, erritmoa eta itxura,
Karel Basech Burgos BH taldeko ziklista txekiarrarentzat. Apirilaren 7tik 12 Euskal Herriko itzulia. Bai, eta badirudi Luis Mengesek naiz irratia entzuten duela, ze atzo aritu ginen etaparen amaieran mendiko mailota hartu zuela, eta datozen egunetan ere ikusteko gaude Luis Menges, iesaldietan puntua gartzen, zapla, eskua zabal egin eman digu, eta ondo merezitako, bau horren desente egiten dugu. Julen Goikoetxeak eta Inigo Asensiok aurkeztuta, arratsaldero, 4etatik 6etara, eta larun batean arratsaldeko 3:30 6etara. Euskal Herriko itzulia, Naiz irratian. Parte hartu Naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Sakonki maite dut ene herria. Euskal Herri berria, mapan marraztu dut, herri zar bat gaur Euskal Herri berria. Mapa bat baino gehiago da gure nortasunaren irudia, euskara zeharkatzen dugun hizkuntzaren zubia. Mapan gu gara Euskal Herria. Informazioaren aria, Naiz irratian. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirelen. Orain maite Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu, analisi mailari tarte egiteko tenorea goiz honetan Laura Mintegi eta Maider Galardi, EHUko irakasleak izango ditugu gurekin. Egunon? Bai, egunon. Egunon. Pentsatzen dut, oporrak begiz jota izango dituzuela, ostirala da gaur. Bueno, hurrengo ostegunean. Hori da, ni egia esan gogotxunago bai. Ba, bira, nik onartuko izuet edo aurreratuko izuet, nik gaur oporrak hartzen dituela, eta ezin pozik nagoela. Enbidia pixkat eman beharra dugu. Baina, aipatuko dugu, zer gertatuko te den, oporretan gauden bitartean,
muga zergen auziarekin. Azken albistea da, Europar Batasunak atzeratu dituela Donald Trumpen muga zergei erantzuteko errepresaliak. Ursula von der Leyenek iragarri du Amerikarrek bezala 90 egunez etenda utziko dituztela Ameriketako estatu batuentzako muga zergak. Hori bai, kontraneurri gehiago prestatzeko lanek aurrera jarraitzen dute. Europar Batasuneko herrialdeek asteazkenean eman zioten balekoa Ameriketako estatu batuek aluminioa eta autoentzako aurreikusitako 25% muga zergen kontrako neurriei. Gainordain berdina jarri nahi zioten Ameriketako estatu batuek Europar Batasunean gauzatzen dituzten 21 milioi euroko erosketei. Europako batzordeak beste 3 hilabeteko luzamenduarekin erantzun dio Donald Trumpi negoziatu eta nazioarteko merkatuak baretzeko intentzioarekin. Soilik Ungariak bozkatu zuen izoztuak gelditu berri diren kontra neurrien aurka. Peter Sijarto herrialdeko kanpo aferetako ministroak sare sozialetan berretsi zuen estatu batuei arantzelak jartzeak Europako ekonomia gehiago kaltetuko duela. Kontra neurrien etenak negoziaketei bide ematea aurreikusi dute, akordietarako prest daudela esan du Olof Hilm komertzioaren bozeramaile komunitarioak. We want to negotiate. We want to talk. We appreciate that you have brought this pause on so-called reciprocal tariffs, and we in turn are now pausing our proposed countermeasures in order that we have the maximum space to consult with our member states, consult with our industry, and negotiate with the US. We're ready to make deals. Guztiontzat, aipagai konplexua delari gurekin da Jon Bernat Zubiri, munduko ekonomia irakasle Euskal Herriko Unibertsitatean. Egunon. Egunon bai, egunon. Klasean egongo bagina hasiko gara, zer dira muga zergak? Bueno, muga zergak lurreko mugetan zinportuetan ordaintzen diren zergak dira. Ez deko komplikazio handia ulertzeko. Da, ailegatzen denean merkantzia bat, zerbitzu komertzioetan desberdin egiten den gauza bat da, baina merkantzia ohikoena ez, materiala dana, komertziatzen diren ondasunak, ailegatzen direnean lurreko muga batera ez, gure kasuan Europar Batasunetik kanpora joaten danean edo sartzen danean edo baita ere portuetan ez, gure kasuan Bilboko portuetan edo Trintxerpeko portuan, Pasaiako portuan parkatu, bai, horra llegatzen den ondasun bat, pagatzen du zerga bat, eta hori bideratzen da bulego batean, badago estatuko funtzionario batzuk horren arduradunak direna, eta, bueno, behatzen dute, aber zer dauen, zenbat dauen, etiketadua ondo dauela, eta kobratzen dute. Eta hori kobratzerakoan, diru hori, portuko funtzionarioiek jasota, gero ze bidaltzen dute, jatorrizko herrialdeari, edo jatorrizko bidali duen enpresari, nola egiten da hori? Bueno, hor, zehaztapenak gehiago dute Portugaleteko lanbide eskolako lagunak, hango irakasleak direnak logistika eta import-export ikasketak daudean Portugaleten, eta, bueno, zehazki zelan egiten da, sarritan ekonomilariok unibertsitatetik ez dugu hain ondo jakitzen, baina badakigula oso konsolidatuta dagoen sistema bat, arantzelak kobratzeko sistema. Badakigula baita ere herrialdeen bilateraltasunaren menpeko harreman bat dela. Ez da gauza bera etxai batetik edo laguna ez da herrialde batetik datorrena, sarritan arantzela altuagoak izaten direla, eta gero zelako kudeaketa egiten da, adibidez, nire herrialdea zure herrialdera joaten bada saltzen, kontabilizatzen da arantzelak eta pagatzen dira ara doazen enpresak, eta alrebezko zure enpresak nire herrialdera datozenean gauza bera egiten dute, eta gero estatuen arteko saldoak kudeatzen dira. Gutxi gora bera jakinda kontabilizatzeko arauak nazioartean oso konsolidatuta dauela, arantzelak nazioarteko merkataritzan funtsezko oinarri bat direla. Orain artean, Europa eta Ameriketako estatu batuen artean egon dira muga zergak, baina ohiko egoera hau nolakoa zen? Bai, bueno, normala, txikia izan da, orain Stephen Miran, Trumpeko aholkularia, apurtu bet
plan hau, arantzel berri hauen plana esarri duena, berak ikuspegi nahiko biktimista batean esaten du bere txostena, politika honen oinarria den bere txostenan, esaten du Estatu Batuetako enpresek zerga handiak pagatzen dutela Txinan eta Europar Batasunean, eta kontrakoak, hau da, Europa eta Txinako enpresak joaten direnean Estatu Batuera saltzen, basuagoak izan direla arantzelak, eta, desoreka hori konpontzeko, arantzel berriak esartzeko beharra ikusi dutelako, ez? Baina dozenean, funtzionamendua mugazergak basuak izan dira, pentsa, Bigarren Mundu Gerran amaieran, bataz besteko mugazerga munduan nazioarteko merkataritzan 40 bueltakoa izan da, eta gaur egun 2%, 3%, 5%, batzutan asko jota 10% arantzelak ezartzen dira, munduko merkataritza erakundeko barruko herrialde, mundu kapitalistaren herrialde gehienak, hor gauzen munduko merkataritza erakundeen baitako arantzelak, edo mugazerga bako komertzioa daukagu, batzutan akordio bilateralak edo multilateralak egiten dira, adibidez ASEAN deko Txinak, eta gu Europar Batasunean ondela hamarkadak ez dugu zela pagatzen mugazergak Alemanian, Frantzian eta Espainian eta Espainiako komertzioarekin, baina gero Estatu Batuekin mugazergak oso basuak izan dira orain arte, 5%, 10% artean. Jakin nahi dugu, Donald Trumpek mugazergak iragarri ditu, ikusi genuen, askatasunaren eguna deituriko horretan, hor jendartera irten zela taula handi batzuekin, eta taula horietan herrialden izenak eta ehunekoak zeuden, garai bateko mugazergak, oraingo portzentaiak, baina kalapita edo behintzat ez jakintasuna egon da, ehuneko hoien kalkuluan, ez dakit, jakin ahal izan duzu, nola kalkulatu diren, ehuneko berri horiek? Ez da erraza, ez? Entzun nion, Iago Álvarez, El Saltoko ekonomia arduradunari, beraz sartu da apurtxu bet zehaztapenak bilatzen, Miranen txosten honetan nik hemen eskuan egona zena irakurtzen eskarriz eta prestatzeko, berak ikuspegi orokor bat emoten da, ez? Apurtxu bete beraien kalkulua da, ez da berez muga zergak zelakoak diren Estatu Batuen enpresentzako munduko beste lekuetan, baizik eta importazio eta esportazioen arteko harremana, hau da, Estatu Batuak herrialde bakoitzarekin duen esportazio eta importazio harremana ez, badakigu Estatu Batuak dira oso defizitarioak, ez? Asko importatzen dute, munduko lehenengo kontsumitzaileak dira, baina beraien esportazio gaitasuna askoz basuagoa da, ez? Horrek defizit komertzial bat sortzen deu, guk adibidez Euskal Herrian baita bagenukana aurreko krisia baino harinau, baina dozenean defizit orokor hori herrialde aztertu dute, ez? Eta orduan kalkulatu dute, zenbat galtzen du Estatu Batuetako ekonomiak, kasu honetan herrialde bakoitzarekin duen defizita kalkulatuz, ez? Eta horren 100% ataratxie, oso altua da Asiako hainbat lekuetan, ez? Kamboia, Vietnam, baita Txinan ere, eta horiek dekoie 100% altuago bat, ez? Baina ez da arantzel bat dauelako, baizik eta da dauelako Estatu Batuetatik importatzen diren ondasun kopuru handia, ez deala konpensatzen herrialde horretara esportatzen den ondasun kopuruarekin, ez? Estatu Batuetako defizit komertzialaren herrialde egindako kalkulo bat da. Eta hori ez basan izango Estatu Batuen kontsumo gaitasuna handia eta hiperkontsumismoaren ondorioa mundu mailako jendarme gisa kontsumitzeko joera mundu mailako produktuak ohitura daukatelako, esarri dute beraien ikuspegi nahiko hipokritatik basuagoa da inkluso erdia dan 100%, ez? Eta erdia dan 100% hori taularen bigarren zutabean da zelako muga zerga esarriko duten herrialde bakoitzari, gaure kasuan Europarroi 20% ez? Edo zeinan, gero ikusi dugu, negoziazio estrategia bat izan dela, eta azken egunetan nahiko estrambotikoa izan dan, gora beratxua izan dan, pasadan azteko
taula horien ondorioak, ez? Nahiko estrambotikoak izan direla. Bai, hain zuzen, ondorio horietan ere bada, Txinarentzat azkenean soilik mantendu direla muga zerga horiek 145%koak, eta ez dakit, aipatzen zenun, Estatu Batuek bereziki kontsumitu egiten dutela, baina orain nola geldituko da Txinarekin duen harremana? Nork iraungo du gehien egoera hau? Edo jasango du gehien? Bueno, jakin da, Estatu Batuak badirela munduko lehenengo importatzailea eta Txina dela munduko lehenengo esportatzailea, segurazki Txinak irabaziko duela borroka hori. Aparte, bere barne merkatuan margen handia deko. Hau da, Txinak esportatzen ez duena Estatu Batuetara, Txinan bertan saltzeko aukera deko, munduko 5 biztanletako bat Txinatarra da, eta Txinak badu baita inguruko herrialdeetan kontsumo gaitasuna handitzeko aukera handia duten herrialdeak, ez? Gero eta gehiago biztanleria, langileria, kontsumo maila goranzko joera dauena, ez? Korean eta abarreko herrialdeetan. Orduan, gertatzen ari dena da, Trumpen estrategia da protekzionismo asimetriko bat ezartzea, ez? Haiek biktimizatzen direla, beraien ekonomia desindustrializatu dela eta berrindustrializatzeko horrelako arantzelak edo muga zergak ezarriko dituztela, baina gero negoziazio prest daude, kasu honetan, haiek ezarritako arantzelak bueltan pareko arantzela ez jasotzeko, pareko muga zerga ez jasotzeko. Hain nahi dutela da, Europako enpresak pagatzea zergak Estatu Batuetan sartzeko, baina Estatu Batuetako enpresak joaten direnean Europara, etortzen direnean Europa, ez pagatzeko pareko zerga bat. Hau da, pizka bat aurpegi handiko edo nahiko ez ustea, berez politika komertziala zarreten dinda oinarritua negoziazioan eta bilateraltasunan edo multilateraltasunan. Unilateraltasun honen ondorioz, ze herrialdea da gai aurre egiteko Estatu Batuei aurrez aurre begiratzeko Txinara, eta gerra komertzialari eusteko, Txina. Txina bada, herrialde oso importante bat, eta munduko esportatzaile nagusia. Orduan, zein izango den etorkizuna guk ez dakigu, badakigu Txinako bankuek eta Txinako estatua bera Estatu Batuetako zor publikoaren jabeak direla. Hau da, azten badira saltzen Estatu Batuetako zor publikoko tituluak Estatu Batuetako finantza publikoak porrotingo dutela, hau da, krak egiteko arriskoa dauela, eta gero eragin finantzarioa askoz ez egonkorragoa da Estatu Batuetan Txinan baino, Txina merkatu ekonomia planifikatu bat dago, eta estatua badeko rol importante bat Estatu Batuetan ez bezala, edo Estatu Batuetan askoz basoagoa dena. Orduan, ez dekogu beirazko bola bat jakitzeko zer gertatuko da, baina bai entzun dugu zipineri argita garbi aurreko legealdian bezala esanez, haiek erantzunak izango dutela, von der Leyen ez bezala, nahiko ausardi falta erakutsi dugu Europarrok, baina Txina argita garbi izan dugu, haiek erantzungo dutela, eta Trumpek mehatxua egin deu, asko saltuagoa, eun eta laueko mugazerga esartzeko. Ez dakit gai izango badira hori jasaten Estatu Batuetako merkatuetan, batez be Txinako produktuak ezinbestekoak direlako Estatu Batuetako ekonomian. Hain zuzen ere, aipatu zuen Donald Trumpek neurri guzti hauen helburua bazela ere, herrialde barneko ekoizpena eta industria babestea ez dakit, lortuko da hau? Aldi berean, Estatu Batuek mugimendu honekin egiten dutela da politika aislazionista bat, orain negoziazio bidez saiatuko dutela bideratzen, nik ezin dut jakin, guk ezin dugu jakin, bere hasierako plana, izan badan muga zerga hauek esartzea, baina atxera egin deu, eta, beraien argumentarioa da, 75 herrialde negoziatzeko prest agertu direla. Hau da, protekzionismo asimetriko honetan sartzeko, eta Estatu Batuen arantzelak altuagoak izateko herrialde horien arantzelak baino, ez? Baina, edozeinean, berrindustrializazioaren bidea, diote, galdu diren milioika enplegu industrialak, Trumpek irabazi du hauteskundeak eskerreko tradizioa duten gune industrialetan eta langileri antolatuko joera edo ohitura dagoen lekuetan eta bozkaketa demokratako joera edo ohitura duten herrialdetan irabazi du hauteskundeak horietan bereziki arantzela hauek esarriko dutelako eta berrindustrializazioa izango dela bere helburua. Ikusiko dugu, berrindustrializazioaren gaitasuna
importazioak ordezkatzeko bidea bada, behar ditu arantzelak oso altuak. Orain ja esaten du ez direla izango hain altuak, bakarrik Txinarekin izango direla hain altuak, eta Europar Batasuna zein beste 70 herrialde atzera egin dute edo ez dute erantzun irmo bat emon. Orduan, agian lortuko dute, beraien dominazio gaitasuna handitu, kasu honetan, erakusteko beraien negoziazio indarra imperiala oso agerikoan geratzen dalako horrelako negoziazioa simetrikoetan. Baina problema da Txina oso indartsua dela, eta Txinako ekonomia estatu batuetako baina indartsuagoa da gaur egun, kasu honetan ikuspegi produktibo batetik, eta bueno, dinoguna, ez, gerra komertziala dator, hirugarren mundu gerra komertziala izango zala bagenekien, dela hamarkadak esan digute hori guri gaztea garenetik guri irakasleak, eta bueno, gerra komertziala etorri da, ez. Horrekin gelditzen gera, eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatik, Jon. Eskerrik asko zuei. 4 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen, Maider eta Laura apur batera aipatuko dugu eta akaso azkeneko aipamenari helduta 3. mundu gerra komertziala nabarmendu digu Jon Bernat Zubirik eta proposatu nahi dizuegu, honi buruz ere hitz egitea, zuei, egia esan, tonua, pilen bat deigarria ere bada, zer nolako tonua dagoen ordezkaritza ezberdinen partetik, munduaren ordena ere zalantzan, ez dakit nola ikusten duzu hau, Laura? Gerrak inoiz ez dira onak, ez militarrak ez da ekonomikoak ere, hain zuzen ere galtzaileak izaten direlako beti ahulenak, ez? Nik honekin guztiarekin dudan irudia, buruan dudan irudia da, ez dakizuen nola domino kaotiko horiek pieza guztiak errenkadan ipintzen dira, eta bat mugidu, bakarrik pieza bat mugidu, eta ara non beste pieza guztiak jauzi egiten diren, eta badaude enborrak, eta badaude adarrak, eta orduan errepente ikusten duzu beste adar batetik ere azten direla jausten pieza guztiak, eta zuk ez duzu hori aurreikusi, ez? Nik uste dut honetik guztitik areagotuko doala aberatzenen eta txiruen arteko aldea, eta ezberdintasunak handituko direla eta kaltetuak ahulenak izango direla ekonomikoki. Maider? Nik uste, Jon Bernartek esan dula, gerra, 3. mundu gerra edo ekonomikoa izango dela, baina uste dut estatu batuak ez dela bakarrik horretan protagonista izango, baizik eta bestelako gerra esango dugu materialetan edo gertatzen ari diren gerretan ere izan garrantzitsua dela, bai Palestinan eta baita Ukrainian hartu duen rolarekin. Eta nik uste hori badagola harremanduta, Txinarekiko, eta Txinak 2018-tik, eske, aztu ite zaigu ere, baina 2018an Trump zegoela 2018-tik 2021 batera ere egontzan mugazarga politika bat. Eta orduan horrek eraman zuen Txina, bestelako harreman ekonomiko eta nazioartekoak indartzera, ez bakarrikan bere burua ekonomia potentzia garrantzitsu bezala irudikatza, baizik eta hori ejertzitzera esango dugu, ez? Eta harreman horiek, karo, egiten dute askoz ere sostengagarriagoa, daukan botere hori eragin ahal izana. Orduan horre estatu batuak kontraposizioan, besteak beste hau da jarri duen politika martxan. Eta bitartean Europa zer, Jon Bernartek zion ausardi falta eta iruditzen zait, bai Ukrainian eta bai Palestinan bezala, gauza bera gertatzen zaiola Europari, bere rol propioa jokatzeko ezakite maniobrarako aukera gutxi ikusten duen, behar duen historikoki aliatua duen estatu batuak hala ere goxo mantendu ez, eta hor pixka bat ikuste dugu, mugatuta. Ikusiko dugu, mugazergen politika hau estatu batuei ondo ateratzen bat mazaie ez, ematen du esperantza dela ez zaiola ondo aterako, burtsa
gora beratxu ibili delako, republikar batzuk ere aurka ditulako, eta bar, baina demagun ondo ateratzen zaiola, ez? Bueno, hor ikusi beharko da, munduko ordenazuk esaten zenun bezala pegi, nola, zen posizionatuko dan, edo posible ote den, joko zelai hortan beste erabatera kokatzen. Goizeko 9:00 heldu zaizkigu. Informazioaren aria, naiz irratia. Osasunaren mundu erakundeak ostegun honetan ohartarazi duenez Gazako zerrendan gutxienez 10.500 palestinar ebakuatu behar izan dituzte tratamendu medikoa jasotzeko. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleoko hartarazi dute gutxiegi direla Palestinako kokagunetik irten daitezkeenak etxi-etxian behar duten premiazko harreta jasotzeko. Martxoaren 18an Israelgo agintariek mugako pasabideak istea erabaki zuten, besteak beste Rafakoa, zerrendako hegoaldean eta ondorioz eguneko ebakuazio medikoak bertan bera utzi behar izan zituzten. Israelek ezarritako trabak gora bera 18 pazientek eta 29 laguntzailek Gazatik irtetea lortu zuten. Asteazkenean Norvegia, Malta, Luxemburgo eta Errumaniara eramateko, Kerem Salonen bidez, hori ere Palestinako enklabearen hegoaldean. Osasunaren mundu erakundeak Europar Batasunarekin elkarlanean egindako operatibo batean izan zen. Hau erakundeak berriz ere eskatu du lehenbailen ebakuazio medikoak berriz hastea, bide posible guztietik baita Zisjordaniara eta Jerusalem ekialdera egindako deribazio medikoak berrezartzea ere. Guzti hauekin galditzen gara oraingoz eta egunaren nondik norakoak aipatu ere gurekin da Itxaso Leon, egunon. Egunon, Pegi. Ostiral honetan azkenaldian ohikoa izaten ari den bezala, lan gatazka desberdinen inguruan gaurkotzeak espero ditugu. Alde batetik, BHko batzordea lan eta industriako ordezkariekin bilduko da Madrilen, Basauriko Bridgestone lantegiko beharginek bigarren greba eguna dute eta beste bilera bat ere zuzendaritzarekin, bestalde Bilboko Orkestra Sinfonikoak elkarretaratza egingo du musika tresnekin Aldundiaren jauregiaren parean eta Sunsundegikoek manifestazioa egingo dute Altsasun arratsaldean kasu honetan. Beste kontu bat, arratsaldean hau ere Euskal Herria batera ekimenak aberri egunaren arira ekitaldia egingo du Kursalen. Ekimenak aurkeztuko dituen beste eragile bat sorionekuak da, elkarte honek ere agerraldia egingo du gaur hainbat konturen berri emateko. Iruñan indarkeria sexualen arretarako zentroaren lehen urteurrena ospatuko dute, ea daturik ere ezagutzen dugun, eta Donostian lurralde busen linea berria aurkeztuko dute, Gipuzkoar hiriburua Ordizia eta Beasainekin komunikatuko lituzkena. Mugazergekin adi egongo gara gaurkoan ere ea berririk jasotzen dugun, eta kulturan hainbat kontu jarraituko ditu naizek. Beñat Olabarriren etxetik erakusketaren aurkezpena, atzokoak gaur erakusketarena ere, eta giza eskubideen zinemaldiko palmaresa. Hoiek besteak beste Pegi gaur jorratuko ditugunen artean. Ederto da, guzti hauekin galditzen gara, eskerrik asko, Itxaso. Gero arte, Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badago nabarmentzeko jazoerarik? Lasai daude errepideak, Pegi. Ederto, eguraldiari dagokienez esango dugu, temperatura beroak izango ditugula gaurko honetan, dagoeneko 17 gradutara heldu gera Bilbon, 16 gradu Donibane Garazi eta Donostian, 14 gradu Baiona eta Maulen, 12 gradu Iruña eta Gasteizen. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarruzeak. Antzeko eguraldiarekin jarraituko dugu ostiral honetan ere, baina gaurkoan hego-haizeak indarra hartuko du. Goizean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia argia eta lasaia izango da lurralde osoan, naiz eta hego isurialdean mendi inguruetan eta hodei trinkoagoak agertuko diren. Arratsaldean hori bai, erdi eta goi mailako hodeiek zerua estaliko dute, eta arratsalde erditik aurrera euri zaparradatxo batzuk izango dira. Orokorren euri gutxi botako du eta gehien bat lurralderen barnealdean eta Nafarroan botako du. Hala ere gaurkoan behintzat euria ez da protagonista izango. Esan bezala, hego-haizeak indarra hartuko du, hego ekialdetik finkatuko da eta bolada zakarrak utziko ditu, bereziki goizean eta lurralderen ekialdean. Honekin temperatura minimoek nabarmen gora egingo dute, bereziki Kantauri isurialdean eta bertan goiza epela izango da. Bertan, 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak eta hego isurian 8 eta 11 gradu bitartean. Maksimoek Kantauri isurialdean ere goraka jarraituko dute, hego isurialdean antzeko edo litekena da zertxoet beraxeago ere geratzea. Maksimoak Kantauri isurialdean 21 eta 25 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 17 eta 21 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz, kostaldean.
Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Heldu da udaberriko Estaciones Sonoras Festivala. Maiatzaren 9 eta 10ean, Kaskanteko Eskola Zaharreko patioan. Ostiralean, Leon Benavente Iariz, eta larun batean, Love of Lesbian eta Trains Bird, eta askoz gehiago. Gainera, kalean ere giro aparta izango da. Ekimen gastronomikoak, kulturalak eta tailerrak etxeko txikientzat agerraldiaren eskutik. Eta hori soilik ez. Doako kontzertuak herriko plazan. Nik Kaskanten erosten dut eszenatokian. Kontsultatu programazioa eta sarreren salmenta irubebikoitz.estacionessonoras.com elbidean. Euskotrenek jakinarazten du. Bat gatoz zure irrika zuri gorriarekin, eta San Mamesen atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 3. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Euskal Txirrinduzaleen itzordurik garrantzitsuenaren edizio berri bat. Naiz irratian. Trekeko bat izan da erortzen lehena, Renko Bene pulberara errepidetik atera da, baina aurrera... Erori da, Renko erori da. Apirilaren 7tik 12ra, Euskal Herriko itzulia. Julen Goikoetxeak eta Inigo Asensiok aurkeztuta, arratsaldero, 4etatik 6etara, eta larun batean arratsaldeko 3:30etatik 6etara. Euskal Herriko itzulia. Naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:08 gaurko albiste ere izango da Basauriko Bridgestoneko langilek bigarren greba eguna dutela, 330 kaleratzen aurka protesta egiteko. Aipatu dugu lehen, muga zergen testu ingurua, aipatu dugu 9:00etan ere, osasunaren mundu erakundeak ohartarazi duela Gazako zergendan gutxienez 10.500 palestinar ebakuatu behar dituztela tratamendu medikoa jasotzeko. Testu inguru globala, esango dugu, zurbila, nasia, desegonkorra da, horri buruz utzi dugu analisi maila goizeko 9:00etan, eta honi helduta, Laura eta Maider bururatorri zaidana da, zuek zuzeneko harremana duzuela ikaslekin, zer galdetzen dute ikaslek testu inguru honetaz, Euskal Herriko gaztenek zer nolako kezkak dituzte, Maider? Babitu, horrelak ze kezka dituzten gai honekin lotuta zehazki ezakite temperatura hartzen, baina bai proposatzen diedan ariketa bat da, ikasturte guztiko ariketa bat da, 2075era begirako prospekzio bat egitea, gizarte egitura desberdinak hautatu ditzakete, eta hor, noski agertzen dira, haien zein diran interesak, haien kezkak, haien etorkizuna nola irudikatzeko moduak, ez? Eta irudikatzen dute familia 2075ean nola izango den, edo existituko dute den, merkatua, estatua, auzoa, amatasuna, eta merkatuaz ari diran ia gehienek, eszenatoki bera edo irudikatzen dute, batetik mundu multipolarrago bateruntz goazenaren hipotesia edo zabaldu da klasean, eta bestetik klasen arteko diferentzia handituko dela, ez? Eta hau
egia da horrelako ariketak egiten direla baita ere etorkizun desiragarriak irudikatzeko, baina nik nahi nun libreago utzi eta horrek kezkatzen hau ez, klasean 5 taldek hautatu alma dute merkatua gizarte egitura bezala 5ek joera antzekoa irudikatzea eta gainera, bueno, ez jolasa bakarrik ez eskatzen diet noski bilaketa bibliografikoa egiteko, datuen analisietan oinarritzeko haien prospekzioa eta bar, eta ondorio hortara iritsi baldin badira noski ekonomilari, goi mailako ekonomilariak izan gabe eta beti ere jolasten ari garela kontuan hartuta, ikasteko jolasten, ba iruditzen zait kezka hori pertinentea dela eta errealitatearekin sintonian doala zoritxarrez. Laura? Egia esan, nik aurten badut ardura handia eta bueno, tokatu zait hainbat belaunaldi ikustea, ez, gelan. Osea, aurten ja EHUn 54 urte dira, eta danetariko belaunaldiak eta danetariko joerak ikusi ditut, eta aurten bereziki arduratuta nago, hain zuzen ere ikusten dudalako, arazo handiena dala gazte, ia nola esaten dudan nago, baina ematen du gazte izateari utzi diotela, hau da, gaztetasunetik espero duguna da, alde batetik da, inkonformismoa, aurrekoei kritika egitea, modu simboliko batean aita ama hiltzea, hori joera freudiano bat, mundua jan nahi izatea, gauzak aldatu nahi izatea, eta hori guztia da ikusten ari ez naizena. Ikusten dut talde batetik, nola edo hala badagoela etxipena pentsatuz, beraiek izango direla, edo inkluso aurreko belaunaldiek ere hori esaten zuten, eta esaten dute oraindik ere, izango direla lehenengo belaunaldia gurasoak baino txartoago biziko direnak, ez? Eta artean gerra episodio bat egon gabe. Orduan, oso kontziente dira, edo pentsatu egiten dute engainatuak izan direla, ez? Hau da, ikasi, formatu, etorkizunerako onurak ekarriko dizkizu, eta ikusi dute, hain zuzen ere, hori guztia egin duten aurrekoek ere, ikasi egin dutela, formazio ikaragarria dutela, hizkuntzak kontrolatzen dituzte, masterrak egin dituzte, eta zer, ez? Zer nolako bizitza esperantza dute, zer nolako aurreikuspenak dituzte, hutsaren hurrengoa. Orduan, hauek ja badatoz hori ikusita, eta kostatu egiten zaigu ilusioa piztea, kostatu egiten zaigu motivazioa planteatzea, bueno, zuek aldatu aldo zuek kritikatu behar gaituzue, nik askotan astakeriak esaten ditut klasean ia provokatzeko eta beraiek esateko, ala, hori ez da horrela, ke, ba? Ez didate diskutitzen, ez didate kritika egiten, ez dakit, aurten bereziki arduratuta nago, ez dakit konjunturala izango den, baina evoluzioa ikusita, azkenen urtetakoa ez da oso lasaigarria izan, ez? Maider, zuk ere klasean alako pizgarriak botatzen dituzu? Bai, ni denbora guztien nik esate, nik iteet autofikzioa denbora guztian ea haiek sartzen diran eztabaidara eta horrela ere despistatzen ditudan, ezagik gehiagi despistatzen ditudan, baina. Eta, nik egia da, ezakite soziologia eta politikako ikasleak direlako, eta agian ere ezaukat hainbeste urtetako perspektiba, baina lehenengo mailakoekin lanean ari naiz aurten, eta esango nuke kontzientzia ezakit egia da parte hartzeko ni pentsatzen dut, ni nintzen kristoren kontinentzia berbala nekanak klasean orain dela 10 urte, edo parte hartzeko moduak ere aldatu diran, baina parte hartzea edo engaiatzea zailagoa izan arren, enuke esango haien gogoeta kritikoa egiteko gaitasuna
apaldu denik edo kontrara, baditut ikasleak ere, nik teorian lantzen ditugun hainbat gauzei, buelta ematen didatenak, edo gomendatzen didatenak ezakiz zer ikusteko, edo ezakiz zer irakurtzeko, eta bueno, ni ere orain momentuan nirekita nagoen ez hortara, eztabaida sustatzea eta gogoeta kritikoa piztea batez ere uste lehenengo mailan hori gizarte ikerketetan uste hori oso garrantzitsua dela eta saiatu naiz behintzat horretan sakontzen. Ez da, gauza bat gehitu alba dut. Bai, noski. Nik ikusi egiten dudana da, eta hori Bolognatik ona ikusi dugu, Bologna indarrean dagoela dira ja 12-13 urte, alde nabarmena da, oraingo ikasle profesionalak direla. Hau da, ia lehenengo mailatik kontzienteak dira, eta bueno, gure kasuan badakite maisu maistrak izango direla, badakite ere maisu maistra izatea ez dela hutsaren hurrengoa, gizarteak espektatiba handiak dituela eskolan, pretenditu egiten da eskolan konpontzea gizartearen arazo guztiak, genero arrakala edo edukazioa edo arrazismoaren kontrako irudiak edo sexualitatea, bueno, dena, eskolak dena konpondu behar du, eta beraiek badakite izango direla horko profesionalak, ez? Eta ikusten dudana da, beraien burua ikusten dutela ja profesional, bueno, hasteko ikasle profesionalak dira, horretara baino ezin dira dedikatu, eta legez, hala da, gainera, unibertsitateak moztu egin zituen bide guztiak partekatzeko ikasketa eta lana, eta orduan, badaude inoiz baino gehiago burbuja batean, eta aurreko belaunaldetan ez nuen ikusten hori, zuzen ere, legeak ere permititzen zuelako beste modu batera ikastea, eta gero hori, bai, espiritu kritiko txikia badute, baina oso mugatua, esan nahi dut. Aurreko belaunaldi gehienek, eta bueno, aur tarteak ere egon dira garai pasotak, danetarik egon dira, urte hauetan guztietan. Baina gitxienez ikusten dute aldatzeko ahalmena edo aitortu egiten zieten bere egin buruari kapazitatea gauzak beste modu batera egiteko. Eta kritikatu egiten zuten, hori, zaharrok kritikatzen gintuzten. Orain ez. Eta nik askotan bai hartzen dut faltan, ez dakit, inkonformismo handiagoa, idealismo handiagoa, itxaropen handiagoa, ez dakit, askotan iruditu egiten zait, ez zuzen ere, zaharrok daukagula oraindik amatatu gabeko utopia hori, eta bueno, zera jubilatuen mugimenduak horri eusten dio, ez? Hau da, utopiaren bila eta ari dira gauzak lortzen. Eta belaunaldi hori da. Belaunaldi hori da. Bagoitzeko 9 eta 19 aurrera jo beharra dugu, izan ere, heldu den astelenean, 80 urte beteko dira Gernika bataionak Point de Grafeko gudu zelaian sartu zela. Bigarren mundu gerraren baitan Gernika bataioia. Askatasunaren ametsa liburuak borrokaldi honen parte hartzaileen eta xehetasunen berri ematen du. Gurekin da, Frank Dolosor kazetaria, Gernika bataioia, askatasunaren ametsa liburuaren idazle. Egun hon? Baita zuri ere Peli, egun hon teneri. Beno, ezinbestean galdetu behar dizut, ekarri duzun objektu horretaz metaleko kutxa batekin, etorri zara, lehen aldia da, halako kutxa batekin norbait gure elkarrizketatara etortzen dela, galdetu beharrean gaude, zer da hori? Begira hori Miguel Arroyo gudariak eskaini zidan. Miguel Arroyo gudaria zendu berria da, 101 urte beteko zituen laster, eta duela zenbait aste beraz hil zen Angelun bere etxean, eta zenbait opari egin zizkidan batetik bere lekukotasuna, eta hori eskertzekoa da, bere laguntasuna ere, lagun bilakatu baiginen, hainbertze elkarrizketa egin, eta argazki bat ere, Gernika bataioiaren talde argazki bat, ez
nuen ezagutzen, nik bederen enuen sekulan ikusi, eta hori bilakatuta beraz aipatzen dugun liburuaren azala, eta zure galderari erantzuteko peli, burdinezko kutxa hau zerrote den, olakoak erabiltzen zituztela, beraz Miguel Arroyo, Kepa Ordoki komandantearen ondotik ibiltzen zen, duela 80 urte, astelenean beteko dire 80 urte, eta olako kutsak zituzten, orduan lasterka ibiltzeko, eta munizioak ziren barne hortan, egia erran irekitzen delarik arrabotz pixkata egiten du, baina irratian ere... Hori da, berdu arrabotza. Irratiaren charma ere hori da, eta ez baita dena ikusten, menen entzuten baita begira olako, orduan hau, ez dakit relikia ote den edo hola, gero noizbait nunbait eman beharko dut, oraingoz nik atxekiko dut, etxean dut, eta gustatzen zait erakustea, eskuin eta ezker, hitzaldiak ematean, aurkezpenetan, edo hemen edabideetan, Miguel zenak olako bi zituen etxean, eta jantzidan, bat oparitzen dizut nahi baduzu, eta egiaren gustora, naiz bat ere ahmazalea, den bezala errateko, ze hau azkenean gerlaren eta lekukotasun zuzena da, bunkerrak ditugun bezala eskuin eta ezker gure kostaldean, eta hau ere han erabilizen munizioak emateko, eta balak, eta gero hemen eta holaxe, eta hau erakutsi behar dela, noizbait emanen dugu, ez dakit, toki publiko batean, museo batean, edo fundazio batean, edo, baina baldintza bakarra izanen da, denen esku egotea betirako. Noski, justu, bala asko jasoko zituen, kutxa horrek duela 80 urte, Euskaldunak bigarren mundu gerran parte hartu zutelako, eta Eusko Jaurlaritzaren baitan, ez ezaguna den kontua da, nola definituko zenuke Gernika bataioia? Begira, munduko bigarren gerlan Euskaldunek parte hartu zuten, nola ez? Ipar Euskal Herrikoek hasteko, eta ikusten da, gure herri guzietan, Siberuan, Baxenafarroan eta Lapurdin, herri guzietan badire oroigarriak eta hilen izen eta deiturak, nik hortik dut lotura zuzena, Senperetik, Azkainetik eta inguruetako herrietatik, familian berian hilak izan bai genituen, baina zurrunbilo hortan, egia da, Espainiak ez zuela parte hartu. Gero hori ere sakonduko dugu, zeren lotura zuzena ere izan zuen, Frankok naziak laguntzeko, eta naziak ere ederki bizi izan ziren gero, bertze Gipuzkoan, eta hemen Donostian, bai gerla denboran, eta ondoren ere urte luzeetan. Baina, hor, bataioi bat sortu zen Eusko Jaurlaritza, ura ere erbestean zelarik, eta Ego Euskal Herriko 4 lurraldetako euskaldunek, beraz, frankisten errepresioaren gatik, ezin jasana zelarik hemen bizitzea, deliberatu zuten, erabaki zuten, Ipar Euskal Herrira jotzea, gero Frantziarat ere bai, eta han Espainiako gerrillerorekin, eta hor, ari ziren, resistentzia moduko zerbait egiten, kontua da horien asmoa zela, Unión Nacional Española horrek nahi zuen Espainialat itzuli lehen bailen. Eta Jaurlaritzak, eta informazio sare zabala zuen, eta bazakien hori, bere buruaz bertze egitea izanen zela, zeren muga biziki ongi zaindua baizen, eta saiakerak izan zirelarik, egiazko sarraskiak izan baiziren olako operazioak. Orduan Jaurlaritzak pentsatu zuen hobezela Euskaldunak biltzea, Kepa Ordoki komandantearen inguruan, agindua eta eman zioten ari, eta hori ere biziki interesgarria da, erakusten baitu bataioi horrek zuen aniztasuna, eta hori ez da maiz gertatzen gure herrian, gure nazioaren historian, alde batetik jeltzaleak biztan da, baina sozialistak, komunistak, anarkistak, ANV Eusko Abertzaleekintzako kideak ere bai nola ez, komandantea buru zelarik, eta hor bazen batasun bat denak agirrezaleak zirelako. Eta asmoa zen, beraz, bataioi bat sortzea, aliatuak laguntzeko, Puente de Graveko borroka hori egiteko, beraz, duela 80 urte, 1945ko apirilaren 14 goirat, eta hor ikusten da, Gernika bataioia izenak berak, egia da, olako indarra bat duela, zergatik Gernika eta maiz aipatzean, gure liburua do gure lanak, jendeak erraten du, bai Gernika bombardaketa, ez du lotura zuzena, edo bai, zeren Gernika ze izan zen, Gernikako bombardaketa munduko bigarren gerlaren entsegu orokorra, eta errepika osoa, eta ahmak saiatu zituzten, eta erakutsi, goiti, kasu, olakoak izan daitezke gehiago, eta hori izan zen azkenean. Eta orduan, azken gudan, lehen biktimak, hau da, Euskaldunek parte hartu behar zutela, eta Euskal Brigada
ordokiren inguruan sortu zuten Euskal Brigada, deitzen baizen, Gernika bataioia izena eman zioten, eta lehen biktimak parte hartu behar zuela azken gudan munduko bigarren gerlan. Hain zuzen, aipatu duzu Miguel Arraio, Kepa Ordoki, liburu honek baduena da, gudari askorekin hitz egiteko aukera izan duzula? Hori ohorea da, eta horrea izan da, urrezko orduak, jendeak erraten daut, zuk diamantearekin lan egiten duzunik erraten dutez, balio gehiago duen eta gaiarekin ari naiz, jendeekin ari naiz, eta hortaz ere badakizuzuk hainiz, zer den olako elkarrizketak egitea, denak dira gustagarriak, gure lanbidean, elkarrizketa guziak interesatzen zaizkigu, baina horiek egiaran zinez bereziak dire, eta ni berant etorri naiz, gai hortara, duela 10 bat urte, eta pasaziren jadanik 70 urte, baina beti balio du, zerbait egitea, zeren orduan dokumental bat egin nuen duela 10 urte, eta han bi gudari mintzazi genituen luze eta zabal, eta ondotik bertze bi gudari ezagutzeko ohorea, zoriona, aukera, nahi duzun bezala erraten alabena ohorea bereziki, elkarrizketatzeko eta gauza guzi horiek baiestatu eta berretsi dituzte. Orduan gure dokumentala oso da, Gernika bataioia zer izan zen, aipatzen dugu, baina liburu batek orain aukera ematen du gai hori sakontzeko, barnatzeko eta bereziki testu ingurua lantzeko. Zeren eskualegia zatitua da, gure nazioa zatituegia da, eta zenbait lan egiten ditugularik ere, zatiketa hortan oinarritzen gara. Eta ez, ikusi behar da, Hego Euskal Herriko 4 lurraldeak elgarrekin zirela, zeren parte hartu bai zuten eta Nafarrek ere bai, hori alde batetik, eta gero, Ipar Euskal Herria, bakizu gai bat egitean, aipatzen da, edo hegoaldekoa, edo Gipuzkoakoa, mundua Hendaian edo Irunen bukatuko baliz bezala. Ez, azkenean, biztan da, muga hor dela, eta orduan ere hor zen, eta orain ere. Bainan, muga Euskaldunek jakin izan dugu baliatzen, alde batetik bertzera pasatzeko, handikunat, hemendikarat, interesatzen zaigularik, bortxaz batzutan, edo gehienetan. Bainan, hor da, eta laketzen gara edo integratzen algara Euskararen bidez, adibidez, nahi dut saratik etxalajera doalarik edo jartzundik baigorrirat, Euskarak ere hor badu. Orduan, hartu behar dugu ere behingoz, egiten da, baina ez aski, testu inguru osoa naiz eta gero egia da. Hemendik Gipuzkoatik edo hegoaldetik eskapatu Ipar Euskal Herrirat joateko edo gero Frantziarat, baina eta han, biztan da, ikaragarriko zurrunbilua zen ere, munduko bigarren gerla hori, nazien okupazioa 4 urtez Hendaiaraino, naziek egin zuten lehen gauza izan zen mugaraino etorri, eta Hendaian Frantziako bandera kendu, beren esbastika emateko. Orduan, gauzak ez ziren erresak, baina horrek ere gudariek bazuten, jatanik bazituzten, beren konbikzioak edo beren naia, beren gogoa. Baina ikusi zutelarik, han ere nolako indarkeria zen, horrek ere gehitu zituen, eta Gernika bataioiaren ekarpena hori da totalitarismoa, diktadurak borrokatzea Euskadin, Euskal Herrian, etxean, baina baita ere munduko edozein tokitan. Orduan, ekarpen txikia edo mugatua dela aitortzen alda ere, 200 gizon ziren, 60 milion hil, eta gerla osoan, eta baina ala ere 5 gudari hil ziren, 17 zauritu, eta ekarpen mugatua, baina ongi erakusten du, demokrazia eta askatasuna denetan laguntzeko eta sustatzeko prest direla. Horri, ibilbide guzti horiek akaso horrezkatu ditzaken gudari bat ere bada, Pako Perez Lusarreta, Jaurritan jaioa, gero Irunera joana, gero Bigarren Mundu Gerrarekin, Bordele aldera iota, gero mugalari izan zen, Meliton Manzanasek torturatutako pertsona bat, ez dakit, zer esango zenuke berari buruz? Egia jan Pako, profeta zen. Mintzatzen zen, ez dakit, baina botatzen zituen, ikaragarriak eta beti, gainera uztartzen zituen, eta gustatzen zait biziki, uztartzen zituen eta goi mailako edo gogo eta biziki sakonak eta umorea, eta pixkat zakarretik ere bazuen, orduan botatzen zituen, baina eltortzen zitzaion bezala, eta ikaragarriak botatzen zituen, eta bakizu elkarrizketa batean batzutan, moztu behar duzu, edo berekin dena atxikitzen atzin,
balio zen, eta osoki oren bat, bi ordu. Eta behin Pakok erraten zigun beti, gisa guziz hemen badakizue gaztelania zearekin, baina hemen ez da deus aldatu. Euskal Herrian, Irunen, Gipuzkoan, ez da deus aldatu, 70 urtez. Nik erraten nion, ala ere zenbait urrats egin dira aintzina, Gernikako autonomia estatutua hor dugu, Nafarroa garaiak ere badu berea, geroztik Ipar Euskal Herriak ere zenbait urrats egin ditu aintzina elkargoarekin, hori guzia askiote den, eguneroko eztabaida da, eta entzaiatzen gara aintzinatzea, baina nik erakusten nion, ala ere Pako, ikusi zuek nondik etortzen zareten, hemen zenbait urrats aintzina egin direla. Ezetz, horako eztabaida batean enuen sartu nahiarekin, 83 urte zituen jadanik, nik azetaria bertzerik naiz, eta entzuteko naiz, baina galdetzeko ere bai, eta erraten nion, begira, nik ez dizut kontra eginen Pako, baina erraidazu zergatik, eta hortan gelditzen zaren, eta begira, simplea da, oiek errepublikak kendu ziguten, ez dute sekulan berriz ezagri, beraz, hemen, Republika ezartzen ez duteno, itzultzen ez diguteno, hemen, Irunen, Gipuzkoan, ez da deus aldatu. Eta hori hain sano eta hain garbi entzutea ere honek egiten du, kazetari moduan, baina herritar moduan ere, zeren egia da, galdera egiten alda, Errepublika zaleak nun daude. Ez bakarrik hemengoak, Frantziakoak, zergatik ez zuten lagundu. Espainiako Errepublika, eta geroztik ikusten duzu, monarkia parlamentarioa dagoela, eta Felipe VI ere hor dabilela, baina nork ezarri ditu goiek. Orduan, Frankok, denek dakigun bezala, eta azkenean hemen, Espainian, bazen Errepublika bat, zenbait urrats eman zizkiona Euskal Herriari, hori guzia hobetzen altzen. Eta gainera bada gauza bat, beti erraten dut, zientzia fikziorik ezin da egin, baina historialariek berek erraten dute beti, Euskal Herriak momentu historiko bat izan balin badu, behar bada, ura izan zen, duela 80 urteko, gauza hori, zergatik. Munduko bigarren gerlaren ondotik, Hitlerek bere buruaz bertze egiten du, Mussolini hiltzen da, eta pentsatzen da, aliatuek laguntza emanen dutela Franco erojarazteko. Eta ezen gertatu, baina egin izan balute Errepublika berreskuratuko zen seguraski, eta Errepublika eskuzabala izan ziteken, ikusiz Euskal Herritarrek, Jaurlaritzak, eta nolako leialtasuna izan zuen, nolako zurrunbilo batean. Eta garai hartan estatu bat sortu zen, adibidez Israel. Geroztik gaizkitzulikatu dire gauzak, eta hori bertze solas bada, agian, espero dut, Euskaldunek hobekiago eginen ginuela, baina behar bada, ez dakit, estatu konfederal bat, edo autonomia area handiagoa, edo behar bada, Euskal Estatu bat, edo galdera ikurrarekin, baina egia da, Agirre lehendakariaren gogoan zenten, harek sustatu zuen hori guzia, gero Leizaola eta Kepa Ordoki komandantearekin eta baina hori zen, dena pentsatua zen. Jaurlaritza hor zen, lehen gauzak, badazkizkueten denek egin zituzten eta lehen neurriak, Euskara sustatu, eskola, unibertsitatea, ertzaina bera, eta hor Gernika bataioia ere izan zen ertzantza sortzeko embrioa, ordan dena sortua zen, Radio Euskadi bera bazen, Ipar Euskal Herritik ari zena, ospitale bat bazuten Larrozore bidarten, gudariak eta aterpetzeko eta hartatzeko. Orduan hori guzia pentsatua zen, eta orain ezin da, hainbertze urtean ondoren pentsatu ze izaten alko zen, ez, baina izaten alko zen, eta hor ere Gernika bataioiak. Horregatik erraten dut, egia da, gai honi buruz gauza frango idatzi da, eta ari dire taldeak ere hanta hemen gauzak aipatzen, eta hori guzia hona da, azkenean gu etortzen gara orain, mainan kate luze baten, kate begi bat bertzerik ez da, nik eskertu nahi ditut, Iñaki Fernandez historialariak egin dituen lanak, Jean-Claude Lajonde historialariak ere bai, Mikel Alvarez Rodriguezek ere irundarrak egin ditu zenbait elkarrizketa sakon ogoi bat gudariekin, filmak, tuduri, zenbait elkartek ere edo fundazioak edo Kepa Ordokiren inguruan ere egiten den lan guzti hori, eta elgar osatzen dugu gisa berean, eta egia da, gai frango badera Euskal Herrian, baina hori zinez berezia da eta gustagarria
bereziki lau gudari ezagutzeko parada izan duzularik, ez? Hain zuzen ere, simbolo hori edo aipatu duzun hori duela 80 urte, horre historiarako unegako bat bizi izan zuela Euskal Herriak, hori ere ederki asko irudikatzen da Gernika batalioiaren funtzio bikoitzan, lehen pausua baitzelako aliatuekin alik eta harreman hoberena izan, ostera Euskal Herria askatu alizateko. Hor, gudariek behintzat galdetu behar dizut ere, sentipen hori zuten, beraiek jakintzat zuten, bigarren pauso Euskal Herrira, Hego Euskal Herrira sartzea izango zela, hori beraien bizkarrean gelditu zen? Batzuak bazakiten, eta berze batzuak ez zuten hain argi. Orduan hor ere aginduak edo nola eman ziren, edo xehetasunak nori eta baina egia da, bederen egin zuten aliatuak lagundu zituzten, eta hanberian, Puente de Graven, orain ere, jende xaharrak eta erraten du, gizon horiek gure maitasun osoa merezi dute, ez dugu anzten, haiei esker ere, libru gaudela gaurko egunean. Eta anistasun batean, brigada hortan, bataioi hortan, baina ondoan ere bazen Libertad bataioia, eta gero baziren gehiago, katalanak, aragoikoak, somaliarrak, magrebtarrak, uste dut hori ere garrantzitsua dela biziki azpimarratzea eta bereziki jakinaraztea Frantzian, zehoran Frantzia, denara frantses Frantzia, baina nahiek ere ikas dezatela beren historia eta ikus dezatela nondik duten gaur egun eta duten askatasuna, anistasun handi bati esker izan dutela. Eta gero, biziki interesgarria da, Parisen izan zuten misio sekretu hori, munduko bigarren gerla bukatuta Europan, ertzantza sortzeko edo, hori, Euskal Herria askatzeko, Gernikarat itzultzeko, Irunera lehenik eta Irunaz aipatzen dut asko, baina atea delakoz, eta Irunek ere badu garrantzia handia testu inguruan, eta Irun eta bertze guziak nola ez. Baina hor ere deigarria da, zergatik sortu dena pentsatua baizen, zeren orain ere ikusten dugu, ez da aski diktadura bat paretik kentzea, agintetik kentzea ikusten dugu mundu osoan, batzutan herritar askorentzat makurragoa da gero, momentu transizio hortan, liberazio garaian, Frantzian berian ere, bakizu, ez da dena xuria edo beltza izan, eta batzutan arrazoinarekin eta gehienetan gabe. Orduan, hor ere, ertzantza sortu behar zen, barne segurtasuna bermatzeko dena pentsatua baizen, ezen aski Franko paretik entzea. Gero hori guztia ezen egin, galdera da traizioa izan ote den, baina historiariak erraten dute, traizioa izateko behar da ituna izan, da itunik ezen izan. Hala ere, solasek edo elkarrizketek, eta gero Franko bezalako pertsonai batek lagundu dituna zen, eta neutroa omen zela nahi dut. Baina ez da sekula nola izan, eta denek badakigu, eta liburuan ere zenbait froga gustora idatzi ditut, zeren han Puente de Graveko bunkerretan eta sartu zirelarik euskaldunak ze ikusi zituzten burdinezko latak, ez hau bezalakoak baizik eta jateko, eta horiek guztiak denak espainolez idatziak. Beraz, Espainiak izan du lehen lerroko ardura, kontu hortan, naziak lagundu ditu, al izan dituen guzietan, lehen erran dut, Endaiaraino etorri zirela, bunkerrak Endaiaraino eraiki zituzela Hitlerrek eta zergatik ez zuten segitu gero, jadanik egina baizen, edo bertzen horbaiten esku baizen hori, adostasun batean. Orduan hori guzia garrantzitsua da testu inguru hori, batzuek ezagutzen dugu, aipatzen dugu, baina uste dut beharrezkoa den eta berriz aipatzea zeren orain, egun hauetan, asteburu hontan eta astelehenetik goiti, Frantzia guzian ez da berzerik aipatuko. Europako zati handi batean ere, guk ere behar dugu gure ekarpena egin. Ez bakarrik liburu honekin, baizik eta elkarteak eta egiten duten lana, atzo berian Bilbon bazen eta historialari baten konferentzia ere, hitzaldia, eta egia da, Gernika bataioiaren historia ezaguna dela, zenbait aldiz aipatu izan dela, Gernikan berian badire oroigarriak, duela 30 urte eginak, duela 10 urte gehituak eta berastuak, baina nik uste dut urte guztiz edo 2 urtetik behin egin behar dugula olako ekitaldi handia, zeren hori biziki garrantzitsua da, eta ikusiz Frantzian zein ongi egiten duten, hori guzia, eta nik parte hartzen dut, beti, eta galdetzen diate batzutze egiten duzuzuk, eta mirtze frantses banderen erdian edo,
gure historioa da ere, eta guk ere behar dugu gure burua erakutsi. Ez gure burua, baizik eta gudariek egin zutena horroitarazi. Gudariak orain zenduak dira, denak guk dakigula. Baina, senideak hor dire, lagunak ere bai. Eta guk lagundu behar ditugu, segitu behar ditugu, zeren gauza bada, triste da, arroio zendu delarik, euskatetan ginen, eta ze tristezia. Hainiz tristeagoa litzateke, hori guzia ez aipatzea eta ez jakinaraztea, gainera gudari batek eman zigun agindua, agindua edo gomendioa, idatzi zuen, Fernandezek eta gaur egungo euskaldunak jakintzazu eta jakinaraz ezazu guk ze egin genuen. Eta hori ez dakit nori mintzatzen zen, neri duitzen zait, neri mintzo zitzaidala, neri edo gu bezalako eri, holako gaiak interesatzen zaizkigun eri hasteko. Horrain zuzen, akaso eraldaketarako eragin handia izango zuena zen, Erresuma Batuaren printzipioa, Churchillen printzipioa, etxai berria, komunismoa zela, baina Gernika Bataioira itzulita hor, bigarren atal bat ere izan zuen, aipatu duzu, Rothschildeko komandorien, baina gero ere desmobilizazioaren garaia heldu zen, garaia hau, amaiera hau ezen hain ponposoa izan. Ez, egia erran kolpe ikaragarria izan zen, zeren batetik entzuten duzu, largoi urte, de Gaulle generalak berak erraten, Frantziak ez du sekulan antziko euskaldunek egin duten indarra eta sakrifizioa, eta gero hor gauza bera da, euskaldunak beti galtzaile, azkenean hitz ederrak, ederrak, erraten den bezala, eta gero, errandutan bezala, traiziorik, itunik ezen, baina zerbait egiten alko zuten, demokrata gisa, errepublikar zale gisa, eta ikusiz, eta gainera batzutan, petsatzen duzu, hola utziko ditugu gauzak, urte bat edo ikusi arte, ogoita 10 urte gehiago iraun zuen Frankoren diktadurak, hori kolpe ikaragarria izan zen, eta pertsonalki erraten digute, ikusten zuten beren herrialdea ze plantan edo ze egoeretan zen, eta Ego Euskal Herria, Ipar Euskal Herria hasi zen berrera ikitzen albezala, baina mugan bizi izan ziren denbora luzean, Urepelen, Bankan, Esnazun, Bastida auzoan hor Baigorrin, Bidarrain, Itsasun, Ainoan, asko, eta hor ere, bakizu, biziki gaizki pasa zuten. Momentu batean, Jaurlaritzak Baionan zuen ordezkaritzan, zenbait jantzi banaketa egin zuen. Gudari guziak joan ziren. Bila, horrek zer nahi du. Beharra bazagoela. Oida. Eta pobrezia, miseria, eta gu askatu gintuzten, eta gero gaizki pasa dute. Eta gero askok erraten dute, arraroa da ez dute sekulan kontatu familian zegertatu zaien. Nik erraten dut, iduritzen zait. Gizon horiek bizi izan dituztela. Hau da, gazte denboran, eta gazteak, 17-18 urteko mutiko ez ari gara, gizonak, mutikoak nik erran ezake. Eta horiek ze ikusi dute, ze jasan dute, eta gero egin dute egin behar zuten eta ederki egin zuten, eta horregatik horatzen ditugu orain, zeren hau ez da filma bat edo irratsaioa edo liburua, hau omenaldia da, aldi guztiz hitz hartzen dugularik. Ze pairatu zuten eta gero egin dute beren bizia, ezkondu, batzu Ipar Euskal Herrian egon, gehienak ere noizbait itzuli ziren unat, egoalderat, baina batzu Bordelen edo Oksitaniako Tolosan ere eta handire, ondorengoak eta hola, eta biziki zaila izan da. Biziki zaila, eta gero bada gauza bat, ze miseria eta ze sufrimendua, beti aipatzen dut, Mujika Arrizabalaga, Donostiako familiari zegertatu zitzaion, guk dokumentalak jabatzen ginuelarik duela 10 urte, errantzi duten, ari zarete Antxon Mujika, gure anaia aipatzen, baina guk ez dakigu zegertatu zaion. Guk bakigu Frantzian hil zela, baina nola eta nonden ez dakigu, eta nik orduan jakinuen. Gainera oso simplea da, Aitor Estebanek eman zigun informazio hori. Bere kabuz, lan zenbait ditu, historia gaiak. Eta jakin zuelarik dokumentala egiten genuela, eman zigun, gudariak, Gernika Bataioiko gudariak, olako hilerri batean daude. Eta nik orduan hori ikuskatu nuen lankideekin, eta arratsean berian izaten dugu dei hori, albistegitan, telebistan aipatu bai ginuen.
Eta orduan erranean, bihar berian banoa zuek ikustera Donostiarat. Eta hemen, gertatu zitzaidan, nire lanbidean izan dutan gauzarik indartsuena, Antxon Mujika 1925 sortu zen hemen, eta gero anaiarrebak zituen, Guillermo, gazteagoa, pixka bat, geroztik zendua dena, eta Carmen, 29 sortua. Eta inguruan ziren, beren hiloba guziak negar batean, kasik belauniko nituen aintzinean, eta ari ziren, errantzazu nahi dugu jakin. Azaldu nien, ibilbidea egin genuela, Antxon Mujika horrek, 19 urtetan, ies egin zuen Donostiatik. Zer represioa zuen, presoa txiki zuten pixkat, panfleto bat zuen gatik, edo berdin du, gisa uziz, gauza bat egin edo bertzia egin, beti represioa, betikoa. Zentsura eta diktadura, hola da. Eta pasatzen Ipar Euskal Herrira, han ordoki eta bat egin zuen hangoekin, brigada muntatzen zutela, sortzen zutela, parte hartu zuen, Puente de Graveko lehen egunean, beraz duela 80 urte, heldu den astelenean, mina bat zapaldu, bigudarik, hanberian dena zapartatu dena lehertu, hanberian hil, eta hanberian eortzi zituzten. 2 urte geroago, 27an, eraman zituzten Lesparreratzen. Medoken bada herri bat Lespar. Eta hori guzia dokumentatua da, prefetak egin zuen zeremonia ofiziala, banderekin, ikurriñarekin, ikusten dira hilkutsak, leiza oralen lehoan, kepa ordoki ere bai, eta eraman zituzten Lesparrera. Eta handik urte batzuetara, beraz informazio hori izan genuen, Reto, Charente Maritim departamentuan, ondira, Arbaian eta Zentartean, aski urgun hemendik. Hori jakenera zinean, negar batean, ari ziren erraten, orain badugu arazo bat, nola eginen dugu zu eskertzeko. Guillermo hori erran nion, zu egon zaitela sai gizona, emaizkidaztu eskuak, besarka gaitezen, eta irribar batekin badut aski. Zena duzu, nik badut nire lana, hola suertatu da, ikerketa hori egin dut, naiz bakarra, dakizu bezala, arantzadik egiten dituelarik lanak adibidez, gauza bera gertatzen da orain ere, familia asko zain baita, nun dituzten ondokoak, nun diren hilak, nun diren gorputzak. Eta hortan da difentzia fasistekin, beti erraten dute guari garela lehenoko zauriak eta mugiarazten, gezurra, nik erraten diat, zuek bederen badakizue, aitatxi amatxi burasuak anaiarrebak, nun dituzuen eortziak, guk ez. Hortan da difentzia. Hortan da desberdintasuna handiena. Eta hortan, ez du segulan amore emanen. Hori gertatu baizait. Eta Mujika Arrizabala garekin bururatzeko, handik hilabete batzuetara, Koro Mujika beraz, adiskidea handia bai gara orain, Carmen Izeba ereman zuen hilegira. Lore sorta eskaini zion, eta errantzion, Antxon, 70 urte pasa dira, baina hemen naiz. Eta hori da, Euskal Herriko familien historia. Eta horregatik segitzen dugu, eta segituko dugu isildu gabe pelizeren olakoak gertatuak, baina hemen berian Donostian, dola 10 urte, baina horregatik segitzen dugu, eta orain ere argitzen albalin badugu zerbait, egan nahi dut, ez gara hau ez da historiari buruzko liburua bakarrik, bada historia. Baina bada aktualitatea, zeren hemen berian gertatu da Donostian, orain egan dudana, eskuin muturra ikusten da gora eta gora denetan. Egoaldean ez hain berze, baina hor da. Eta baldintzatzen aldu asko Madrildik eta toki askotatik. Baina Ipar Euskal Herrian begirazazu zertan garen. Azken hauteskundeetan, udalerrian 60%, lehen indarra eskuin muturra. Bistan da, bozka emaile guztiak ez diala, batean hola bilakatu, baina bozka ematen diote holakoei. Eta luden urtean herriko etxetako hauteskunde dataz. Eta behar bada, hauteskunde legegileak ere nok daki, François Bayrok noiz arte iraunen du. Eta hor ditugu, orduan orain panorama pixka bat aldatu da, baina begirazazu, orduan aktualitatea zari naiz, aktualitatea zari gara, eta guk ere badugu ardura bat. Bistan da, guk kasetalariek, bakutsak bere gizan, behar dituela bakarrik gertaerak aipatu eta hortan mugatu. Baina behar dugu ardura bat ere, nahi dut zenbait balore sustatu behar ditugu. Eskuara, eskualtasuna, lujaldetasuna, feminismoa nahi duzun guzia, baina baita ere eskuin muturraren aintzinen ezin dugula egon isilik. Egia da, denak mintza hazi behar ditugula eta haiek ere, eta bereziki, edabide publiko batean ari garelarik, gure kasuan bezala, gero bertze batzuek, bertze erabakiak izaten aldituzte. Baina
Hor ere, eran nahi dut, gure lana egin behar dugu, baina sekulan ez bezala, eta erakutsi ze arrisku izaten alden, eta begirazazu, Gernika bataioiak, Frankoren kontra borrokatu zuela hemen hegoaldean, eta nazien kontra Frantzian. Eta hori historia da nahi bauzu, nik uste dut aktualitatea dela. Noski baietz. Denbora gainera etorri zaigu, eta lehen aipatu duzun bezala, lan hau, eta elkarrizketa hau bera ere posible badin bada izan dadila, gudari hoiekiko omenaldia. Frank Dolosor, eskerrik asko goiz honetan gurerat izatea, etortzeagatikan. Mil esker zu ere, eta nahi duzen arte. Berdin. Informazioaren aria, naiz irratia. Laura eta Maider, ez dakit, ezagutzen alduzue Gernika bataioia, entzun alduzue noizbait, unitate honen nondik norakoak, Laura? Bai, jakina, oso funtzio garrantzitsua izan zuen, eta Frankek primeran azaldu du, nola ez. Esan duen guztia hala da, eta nik gehituko nuke, baldin badago, gauza asko, baina zerbait parkatu ezinezkoa Francisco Frankok erabaki zuenean aldartzea legitimazen errepublikaren aurka, momentua izan zen. Oso ondo azaldu du Frank Dolosorrek, momentu historiko hartan, hain zuzen ere aukera handia egon zen, Hego Euskal Herrian sortzea entitate politiko autonomo sasi independiente bat, ez? Baina Franco sartu zen momentuan, hain zuzen ere, estatutua eztabaidatzen ari zala, Lizarrako estatutua, haserre zeuden 3 probintzi baskongatuak eta Nafarroa. Eta une hartan horrek eragin zuen, hain zuzen ere, 2 bando ezberdinetan egotea alde batetik Baskongadak eta beste alde batetik Nafarroa. 3 urteko gerra egin ostean, aldea eta zauria are eta handiagoa izan zen. Franco sartu izan balitz, 5-6 hilabete lehenago, edo 5-6 hilabete geroago, 4 lurraldeak elkarrekin egongo ziren borroka hartan, frente berean, eta partekatuko zituzten etxaiak. Baina, suertatu zen, Nafarroa gelditu zala Frankoen aldeko zerean, hain zuzen ere, azerraldi kojuntural baten ondorioz, ez? Eta hori da nik inoiz parkatuko ez dudana, hau da, handik gatozelako eta gaur egun 2 komunitate autonomo ezberdin ditugulako eta zauriaiek estaltzea kostatzen ari da asko. Ez dakit, pixkator, legebiltzarraren urteurren saioan gogora ekarri genuen. Manuel Irujori, estatutuaren negoziaketetan Nafarroa gelditu zitzaiola, baina gero garaiko txalendakariari beste inbeste gertatu zitzaiola, eta biak Nafar jatorrikoak, baina Maider, zure iritzare... Irujo gaineran ererrikoa, Lizarrakoa, eta, Lizarra, bere familia eta gurea oso hurbil ibilitakoak, bai. Maider, zure iritziara ezagutu nahi dugu. Bitu uste, nik belaunaldi gazteagoko persona bezala hitz egingo dut, bai ezagutzen Gernikako bataioia, baina ez dut uste danik bereziki arreta jartzen zaion, ezakite, gertakaera, entidade, zera bat, ezakite, 36ko gerra, eta gero Frankoren erregimena eskolan ikasten denean, ez? Eta... importantea iruditzen zai batez ere gezurtatzen duelako, alderantziz ere bai, baina gezurtatzen duelako Bigarren Mundu Gerra Espainian edo Espainiako territorioan eragina eduki ez zuenaren zera hori, ez? Uste hori edo Espainiak askotan erabili duna praktika on bezala, naiz eta ezan, eta demostratuta dagonez ala egia, eta demostratuta dagonez, ez bakarrik nazionalistak, baizik eta bestelako errepublikazaleak ere, badakigulako soberan ibili zirela Frantziak frontean, eta soberan dakigulako ere hor Frankek azpimarratu den bezala, eta oso importantea iruditu zait, naziak lasai antzean ibili zirela hemen Gipuzko aldean, ez? Deskantsua hartzen eta
Eta gero baita ere, interesgarria iruditzen zait, eta oraindik ere gure belaunaldiko batzuen etxeetan jasotzen diren historia horien artean badaude ez bakarrik Gernikako batalioia, baizik eta bestelako zerbitzu sekretuak edo Jaurlaritzako zerbitzu sekretuak bazeudela munduan barrena, eta iruditzen zait hori ere, nolabait Euskal erakundeak nolabait mundu nazio horretan kokatzeko modu bat ere izan zela hori. Eta gero bai, Frankoren aperturismoarekin, eta Frantziak edo esango dugu fasistak eta naziak ez zirenaren frente horrek, eta estatu batuak eta nola eskuzabaltasunez jokatu zuten nola Frankorekin uste, hori ere bai izan dela, badela edo, aipatzen ezan errenta edo zera historiko bat, ez? Nolabait uste izan zen edo bloke republikanoari eta tartean nazionalistei uste izan zitzaien Frankoren erregimena erekin amaitzeko nazioarteko babesua bazegoela, eta gero etzan ainala izan, ez? Eta gerokoak. Uste dute hone guztiak ere kokatzen duela Euskal historia munduko historiako garai garrantzitsu batean ere, bere txikian toki bat bazuela, eta bere txikian ere hone guztiak zeharkatzen zuela lurralde hau, eta uste dute horregatik importantea dela hau guztia berreskuratzea. Babitzeko 10 izan daitezen 4 minutu gelditzen zaizkigu besterik ez, eta aipatu beharra dugu gaurko honetan ere Gazteon eskutik topagune hartu behar duela Berriozarrek apirilaren 17 geira gazte independentisten bulkada piztuko duena. Ernaik sustatutako ekimenak bere 2. edizio izango du. Aurtengoa eta Gazte independentisten topagunen 31. edizioare bilakatuko da Berriozarren. Gehiago jakiteko gurekin dugu, Amaiur Regurrola, Ernaiko bozeramale, egunon. Kaixo, egunon. Beno, zer aurreikuspen dauzkazuek Gazteon eskutik ekimenarentzat? Ja bertan daukagu Gazteon eskutik topagunea, hilabete pila bat lanean aritu gara, herri antolatu ditugu independentziara egunak, elkartu dugu jendea, beraz, espektatiba positiboak dira, uste dugu, ongi joango dela, jendea antolatzen ari dela, ja azken kontuak lotzen ari dira, eta beraz, gogotsu eta positiboki ikusten dugu. Ari gara dinamika honekin, eta beraz Gazteon eskutiken ere jauzi bat independentziara izena duen hitzaldia izango da Ernairen hitzaldi zentrala. Bertan Iñaki Soto Garako zuzendaria izango dugu, bera izango da elkarrizketatzailea eta solasaldi formatuan irudikatuko dugu. Markel Rio eta ni izango gara testu inguruaz, Ernairen egoeraz, eta aurrera begira ditugun erronke hitz egiten, eta beraz, hortik joango da hitzaldia, eta espero dugu baliagarria izatea ere bertaratzen direnentzat. Eta zinbestean ere aipatuko dugu albiste
Albistere izan baita azken egun hauetan salaketa izan dela audientzia nazionalean eta gertutik jarraituko omen dutela segurtasun indarrek asteleneko, ez dakit, 17ko jarduna, ez dakit zentzu honetan zer aurre ikusten duzue, nola joango da eguna? Bai, esan duzun moduan, azken asteetan aritu dira zenbait lobby zein alderdi espainolista berriz ere gazteon eskutik zein ernai bera kriminalizatzeko saiakeretan. Horrela ulertzen dugu gure aurka jarritako denuntzia ere, eta esan duzun moduan salaketa hau jada Auzitegi Nazionalera heldu da, bide desberdinetatik izan da, lehenik martxoa inguruan sare sozialen bitartez publiko egin zuten salaketa, ostean Nafarroako parlamentuan zein Berriozarren ere egin zuten, eta azken buruan orain Auzitegi Nazionalera iritsi da. Honek ikusten dugu helburu argi bat daukala eta dela ernai bera kriminalizatu, herri hau iraganean hiltzatu eta gainera Auzitegi Nazionalean salaketa batera eraman nahi gaituzte. Eta egunetan bertan ere Espainiar Polizia Nazionala eta Guardia Zibila ekitaldira bertaratzeko agindua eman zuen Auzitegi Nazionalak astelehen honetan. Beraz, hori guztia ikusita, iruditzen zaigu hau eskandalu bat dela, herri honek aurrera egin dezan oztopoak jarri nahi dituztela sektore hauek berriz ere, eta guk honen aurrean aurrera urrats bat ematea erabaki dugu, eta zentzu horretan apirilaren 17an Berriozarko kaleak askatasunaren aldarripean hartuko ditugu antolatuko dugun mobilizazio batetan. Beraz, hori izango da pixka bat bide horria, eta uste dugu hori dela egitea dagokiguna ere. Independentziaren aldarriaren bitartez kaleak hartu, eta topagunea gozatzeko egunak izateko, egitaragua aurrera eramateko, eta horretarako egunak izango direla espero dugu, edo gurea bintzat helburu hori da. Beraz, hori aurreikuspena. Guzti hauekin gaditzen gara Maiurre Urrola, Arneko bozeramalea, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker zuei. Eta baita ere eskerrak emango dizkuizu hau zuei ere, Laura Mintegi eta Maider Galardi. Hurrengora arte, eskerrik asko. Bai, hurrengora arte. Hurrengora arte, mila esker. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Goizeko 10 dira. ArcelorMittalek Legasako lantegia itxi nahi duela jakinarazi du Txipitxapa egun aldizkariak dioenez, zuzendaritzak atzo jakinarazi zien itxieraren berri langilei. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pelleta, egunon entzule guztiei. ArcelorMittalek Legasan duen lantegiko produkzio guztia agurainera eraman nahi dute bi lantegietan, Legasakoan eta Aguraingoan 40 laguneko kaleratze kolektiboa iragarri dute. Azken orduko berria sindikatuekin baieztatu nahi izan du Txipitxapa, Asier Calderón Nafarroako labeko industriako arduradunak enpresaren erabakia salatu duten egoera baten ondorio dela esan du. Eta 5 turista eta pilotua hil dira, hoien artean 3 haur New Yorkeko Hudson ibaian helikoptero turistiko bat erorita. Agustin Escobar Cañadas eta Anberse Camprubi Montal Kataluniarrak Siemenseko zuzendariak biak eta haien 3 seme-alabak dira. New Yorkeko 40 zenbakiko kaitik gertu izan da istripua, abiazio administrazio federala horren ingurua barrak ikertzen ari da orain. Helikopteroa New York Helicopter Tours turismo enpresarena zen, eta zerutik hiriaren bista panoramikoak eskaintzen
izan ditu. Flight radarreko hegazkinaren miaketaren arabera, istripua gertatu den unean helikopteroak 15 minutu zeramatzan hegaldian eta 6 kilometro zituen eginak. Hainbat hedabidetan agertzen joan diren irudien arabera, helikopteroak hegalak galdu zituen airean uretara erori aurretik. Eta Metro Bilbaok Israelgo segurtasun enpresa bat kontratatu duela salatzeko elkarretaratze bat egingo dute Bilbo Palestina herri ekimenak eta Nodo BDZ Bizkaiak apirilaren 30ean. Bi eragile horiek adierazi dutenez, Metro Bilbaok Lutxana Plentzia zatian bere instalazioak eta material mugikorra zaintzeko zerbitzua adjudikatu dio ISEC Aviation Security SL enpresari. Kontratazio hau salatzeko elkarretaratze egingo dute esan bezala apirilaren 30ean Metro Bilbaoren egoitzaren aurrean arratsaldeko 7:00 Diotenez, 2020an Lakuak enpresa horren zerbitzuak kontratatu zituen, Ondarroako, Lekeitioko, Mundakako eta Bermeoko portuetako segurtasun eta zaintzarako. 2023an Bizkaiko osasun mentaleko sareko Uribe eta Ajuria Gerra zentroetako zaintza eta segurtasun zerbitzuak adjudikatu zizkion 2024 arte eta Zamudioko eta Zaldibarko ospitaleetako segurtasunaz ere arduratu da. Gainera 2023az geroztik segurtasun zerbitzuak egiten ditu Loiuko, Forondako eta Ondarribiko aireportuetan. Beraz, Metro Bilbaok egin berri duen azken kontratazio horretaz gain, salatu nahi dute Eusko Jaurlaritzak berak ere behin baino gehiagotan kontratatu duela enpresa hori. Israelgo armadan eta inteligentzia zerbitzuetan aritutako hainbat kidek sortutako enpresa izanik, diotenez, ukaezina da inplikazio zuzena daukala Israelen eraso militarrekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Goizeko 10:06 ditugun honetan errepideak lasai ditugu, beraz gaurko eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzearen eskutik. Eguraldiaren berririk ez barkatu itxaso denboraz. Kaskar gabiltza eta pixkat mikrofonen kaosa daukagu naiz irratian une honetan, entzulei egi osoa botako diegu, arazo tekniko eta... Geroago berrituko du eguraldiaren informazioa. Esan dezakeguna da, hemen Donostian eguraldi zoragarria daukagula. Bilbon nolakoa da eguraldia? Hemen ere parekoa, egia esan goizean etorna izenetik, nahiko eguraldi, udaberri itxurako eguraldia, eta ematen du, giro horretan jarraituko dugula. Emana eguraldi iragarpena. Gero arte itxaso? Gero arte. Eta joan aurretikan, agurtuko ditugu ere, bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon, Pegi, uste nuen niri ere eguraldi iragarpena eskatu bat zen idala, eta badezpada hemen nebilen lehiotik begira. Tolosan ere eguzkia daukagu. Ez diazu galdetu, baina bada espada... Galdetu behar nuen. Bai. Bada espada esan, a ber, justu begiratu dut, eta bai, eguraldi onaren itxura behintzat, traza hori hartzen diogu egunari gaurkoan, eta bigarren kafeare prest daukagu, bai, naiz hemen eskakeatzen ari, konektatu proiektuaren edo egitasmoaren inguruan ariko gara, beste urte batez, gaur saio hasieran, jolasian izango gara hemen Oiana Goiuri eta Hirurok. Ondoren ariko gara arkitektura zineman bulegoak zikloan abian jarri dutelako eta gaur Pedro Torrijosek Armas de Mujer pelikularen inguruan, nolabait Manhattaneko arkitekturari erreparatuko dio, baina izango dira hurrengo hilabetetan ere aukera gehiago eta gu Euskadiko Arkitektura Institutuko Jose Angel Medinarekin ariko gara. Oiana Maritorenak genbek ekarriko dizkigu astebururako arte eszenikoen planak, Unai Elordi Hidalgorekin ariko gara hain zuzen ere ordenagailu kuantiko ditxosozko hau zer den eta zergatik denen garrantzitsua ulertu nahirik, eta gaur kafeak amaitzeko, azken kafe ondarrak, Irene Baltzategi eta Ane Camposekin hartuko ditugu, arrasaten izango duten aurre estrenaldi horren giroan, eta tira, aktore eta sortzaionekin kafe utxe hartuko dugu. Guk ere konektaturi ere laguntza eskatu beharko diogu, hemen daukagun saltxa konpondu alizateko, eskerrik asko, Inigo, eta asteburuan. Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez esan beharragoak esan da, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, asteburu polita izan. Naiz irratia.